Bueno. Txingo dugu minutu pare bat. Hasiera emango diogu udalbatzarrari, Otsaileko udalbatzarrari. Hamaseigarren puntuarekin hasiko gara. Aurreko ohiko bilkurako akta onartzeko proposamena 2024ko urtarrilaren 25ean. Ez dago aportaziorik, beraz, hurrengo puntura pasatuko ginateke, 17. puntura. Puerto Deportivo Labra Getxo S.A. Sozietatearen Administrazio Kontseiluan udala ordezkatuko duen udalkidea izendatzeko proposamena. Udalaren ordezkaria izendatzea proposatzea. Egunen, Anderea. Eskerrik asko alkate Anderea, egun on guztioi. Labur. Tras la renuncia de María Asun... María Asun Olaetak bere kargua utzi zuen Puerto Deportivo Labra Getxo S.A. Sozietatearen Administrazio Kontseiluko kide gisa, eta horretagatik udalbatza honetara dara kargu bera ordezkatuko duen pertsonaren izendapena Juanma González Mosquera Alderdi Sozialistatik. Bera izango da udalaren ordezkaria Sozietatearen Administrazio Kontseiluan. Eskerrik asko. Norbaitek hitza? Bai, Barañano jauna. Egun on guztioi. Ez dugu ezer Alderdi Sozialistako kidea Administrazio Kontseiluko kidea izendatzearen alde, baina gure abstentzioarekin Administrazio Kontseiluaren egoera salatu nahi dugu. Aurreko urteetan, udal osoko bilkura honetako alderdi guztiek gure ordezkaritza genuen Administrazio Kontseilu horretan. Baina Elkarrekin Podemosek proposatutako ordezkariaren mandatua bukatu zenean, gobernu taldeak EAJren ordezkari bat sartzea erabaki zuen. Aurreko egoera erabat aldatuz eta egoera injustuagoa sortzen. Hori da gure arrazoia abstentzia egiteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara. Norbait gehiago ez? Bozketara pasatuko gara orduan. Proposamenaren aldeko bozkak. Kontrakoak. Abstentzioak. Beraz, alde Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea PS Euskadiko Ezkerra eta abstentzioak EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Honekin 18. puntura pasatuko ginateke, 2023 urterako 0,5ko ordain sari igoera osagarria proposatzea. Proposamena hau da. Lehenengoa 2023ko estatuko aurrekontu orokorren legearen zeratutakoarekin batera, funtzionarien oinarrizko ordainsariak eta ordainsari osagarriak 0,5 gehigarri gisa handitzea 2023ko urtarrilean batetik aurrera 2022ko abenduaren 31an indarrean zeudenen aldean. Bigarrena, 2023ko estatuko aurrekontu oso orokorraren legearen zeratutakoaz gain, funtzionarien antzeko kontzeptuetan lan kontratuko langileen ordainsariak 0,5 gehigarri gisa handitzea 2023ko urtarrilaren batetik aurrera 2022ko abenduaren 31an indarrean zeudenaren aldean. Bigarrena,
2023ko estatu aurrekontu orokorren legearen xedatutakoarekin batera behin-behineko langileen alkatetzeko aholkularia, alkatetzeko aholkularia ehuneko 50%, udaltalde politikoen aholkulari eta udaltalde politikoetako aholkulari ehuneko 10%, kategorietan ordainsariak ehuneko 0,5 gehigarri gisa handitzea 2023 urtarriaren batetik aurrera, 2022ko abenduaren 31an indarrean zeudenen aldean. Laugarrena, lanpostuen zerrendaren aldaketa honestea areagotzea hau aplikatzea dakartzan zenbatekoarekin, balio berriak jasotzen dituzten taulak erantzi dira. Bosgarrena, alkatetzak gaitzea erabakiak gauzatzeko, eta seigarrena, akordeo Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea lanpostuen zerrendako erazkin gisa eguneratutako ordainsariekin balioekin. Norbaitek hitza hartu nahi du? Bai. Benito jauna. Sí, gracias, señora. Eskerrik asko alkate Andrea, egun on guztioi. Bueno, atzo edo arinagokoan batzordean esan bezala ez zaigu ondo iruditzen planteamendu hau. Plana bera ez zaigu ondo iruditzen eta horregatik gure bozka zentzu horretan joango da. Funtzionarioen ordainsariaren igoerak zerikusia du baita ere alderdi politikoek izendatutako ordezkarien soldata igoerarekin. Langile talde desberdinen soldata igoera jaso da 2023ko aurrekontu orokorretan eta behin-behineko langileen soldata igoera beraz udal gobernuaren erabakia baino ez da. Horregatik uste dugu truko zaharra ari zaretela martxan jartzen, ez da? Bi soldata igoerak batera egiten, bi kategorietarako gu konturatu gabe. Beste alde batetik ez dugu arrazoirik ikusten, alderdi politikoen aholkularien soldata igotzeko. Gogoratu, iraganean, osoko bilkuretan, aholkulari karguak modu desproportzionatuan izendatu zirela eta urtean izugarrizko dirutza xahutzen da Euskadiko urteko soldata batez bestean 30.000 eurokoa denean eta guk aholkularitania bikoitza gastatzen dugu. Funtzionarioen kasuan, soldatari dagokionez, soldatak parekatzea, gu argumentu horrekin ez gatoz bast. Aholkulari politikoaren eta funtzionarioen postua ez da berdina, eta gainera aholkularien kasuan prestakuntzarik ere etzaile eskatzen. Beraz, batzordean egin bezala, abstenituko gara bozketa honetan, ados gaudelako soldatak eguneratzearekin, estatuko aurrekontu orokorren arabera, baina ez dugu aukera hau aprobetxatzerik nahi, aholkularien soldatara igoteko. Guk berez, bere kasuan, batzordean esan genuen, 20% igotzea, soldatek dakarren gastu osoa, hor sartzen dira aholkulariak eta guztiak, eta zentzu horretan pentsatzen jarraitzen dugu. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Rodríguez jauna. Gube aztenituko gara, baina zentzioaren arrazoiak azalduneko ganituzke. Lehenik eta behin izan, ontzat ematen dugula igoera, ontzat baina ez nahikotzat, eta azken finean, langile publikoek azken urteetan erosteko almena izugarri galdu dutelako, eta igoera honek ez du galera hori konpontzen, baina behintzat urratz bat da. Baina bestetik ez gaude ados, eta honi ikusten diogu akatz larriena, nola hartzen den erabaki hau. Hau da, Madrilen hartutako erabakia, Euskal Sindikatuen parte hartzerik gabe, eta Euskal Erakundeen parte hartzerik gabe. Dekretuz heltzen zaigun erabaki bada, onartu besterik ez zaiguna geratzen, eta gure iritziz bada, eta beste bide batzuk badira, eta Euskal Erakundek badute euren langileen eta lan baldintzak eta soldata igoerak ezartzeko ahalmena eta gaitasuna. Eta bide horretik ekin beharko genioke. Hemengo errealitate sindikala eta sozioekonomikoa aintzat hartuta nola ez, eta erabaki hau ez du errealitate sozial eta sindikal hori hartzen. Baina badoz beste bi arrazoi, eta arrazoi horiek lotuta daude baita ere Elkarrekin Podemosek aipatu dituen arrazoiekin, eta batetik da ez dugula ulertzen, zergaitik aldi baterako langileen soldatak ez dira denak igotzen, soilik igotzen dira soldatarik altuenak, aholkularienak. Administrarienak aldiz ez dira igotzen. Eta artezkariak batzordean emandako erantzuna, ez zaigu asetzen,
eta ez dugu uste bidezkoa denik. Eta gero ja, aholkularien soldatan sartzen baldin bagara, ez dugu ikusten aholkulariak soldata igotzea. Hala, plenoan hartu zen erabakian ja nahiko bitxia zen aholkulariak, aholkatuek baino gehiago kobratzea. Eta orain, desberdintasun hori areagotu egingo da. Hori ez da, inondik inora logikoa. Agian ez da izango hau arazori konpontzeko momentua, edo tokia, edo unea, baina bada, bai arazori zaratzeko. Decía que hay dos motivos para la abstención, estamos de acuerdo con la... Esan bezala, bi arrazoigatik abstenituko gara, nahikoa ez zaigu iruditzen igoera hori, eta gainera, kontutan hartu, Euskal Sindikatuekin ez garela batzartu, Euskal Erakundekin ez da ere, eta kanpoko erabaki bat aplikatuko dugu Euskal Erakundeek gainera badute eskumena bere kabuz erabaki hauek hartzeko. Bestalde batetik ez zaigu ondo iruditzen, behin-behineko langileen kasuan, aholkularien kasuan soldata igotzea, lanpostu altuenena eta gero administratiboena basuenena ez. Eta horrek gainera, ez dio erantzuten batzordetan eman ziguten erantzunari ez da ere. Bukatzeko, paradoxa bat areagotuko dugu. Udal honetan, aholkulariek aholkatzen dituzten pertsona baino gehiago kobratzen dute. Eta horrek, ez du inongo zentzurik. Eta gainera alde hori handiagoa izango darain. Soldata nahikoa dute ja Elkarrekin Podemosek esan bezala. Guk urtea daramatzagu 120 soldata jaisteko eskatzen, langile guztien kasuan, beraz, bezak beste horregatik abstenituko gara. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Barkatu, Andrea, eskerrik asko, egun guztiei. Bueno, lo que aquí se trae... Gaurkoan osoko bilkurara dakarguna estatuko aurrekontu orokorren legean baimendutakoaren baitan dago, Elkarrekin Podemosi zera esan behar diot. Gobernuan zaudetenean, honetzi zen hau. Zuek proposatzaile izan zineten, aurrekontu horietan. Eta bertan, ezartzen da, 0,5ko gehieneko igoera egon daiteke soldata hauetan, EH Bilduk ere negoziazioan parte hartu zuen, beraz, zuek ere parte hartu zenuten erabaki honetan. Gehieneko igoera hori, barne produktu gordinaren igoeraren araberakoa da, eta beste administrazio batzuk egin duten bezala, legearen baitan, kontutan izan da gainerako legeak ere errespetatu direla, Euskal Funtzio Publikoaren legea tartean, behin-behineko funtzionarioak, karrerakoak, laboralak, finkoak eta orar guztiak hartu behar dira kontutan soldata igoerarako legalki guztiak direlako eskubide honen jabe. Beraz, legeak ezarritakoa da, hau ez da erabaki politiko bat. Negoziazio mahai bat egon zen, eta Getxoko udalak proposatu zuen 0,5ko igoera izatea, Getxoko sindikatuekin negoziatu zen, eta hori zedain zuzen ere ekarri dugun proposamena. Eta EH Bilduri esan nahi diot, alderdiren batek EAJak tartean erabaki badu Euskadiko lan negoziazio esparrua dena izatea, nik esango nizueke gobernu zentralarekin negoziatzen ari garenean gu garela interlokutoreak EAJ eta EH Bildu mahai hoietan negoziazioetan ez dela egoten. Eta gero zatozte ona reklamatzera negoziatzeko parte hartu ez duzuen mahai hoietan esandakoa. Euskadi EAJ aritzen da negoziazio lanetan, eta punto. Eskerrik asko. Benito jauna, bigarren vuelta. Sí, gracias, señora alcaldesa. Ez nekien bigarren txandarik zegoenik, ez matizatzearen EAJko bozeramaileak esandakoa. Gogoratu nahi dut lehen txandan esandakoa. Kongresuan zer honetzi zen aipatu dut, eta estatuko aurrekontu orokorren legean jasotzen dena. Funtzionarioen eta laboralen soldata igoera honetzi zen, eta behin-behineko langileak tarte horretan sartzea, hau da alderdi politikoen bozeramai hobeto esan da aholkulariak, gobernu honen, udal honen erabakia baino ez da, eta horren kontra gaude.
bereizita bozkatuko balitzake, igoeraren alde egingo genuke, baina aholkularien soldata igoeraren kontra. del personal asesor de los Zehazki, que no hay que olvidar que son ezin dugu ahaztu, salario al de los técnicos municipales udal teknikarien pare jartzen dela hien soldata, personas nombradas a dedo ezin dugu ahaztu, políticos como personal de confianza y en konfiantzazko pertsonal modura izendatutako pertsonak direla eta zentzu horretan, la cuantía económica que se gasta al año en salarios de urtean, político y de asesores supera los 2 millones. soldataldetik gastatzen duguna 2 milioi eurotik gorakoa da. Horregatik diot, jada nahikoa dela gastatzen dena eta ez dugu parte hartuko banaketa honetan. Izan ere ez dugu biztatik galdu behar, La misma responsabilidad que el presidente del gobierno equiparando su salario. alkateak uste duela estatuko presidentearen pareko erantzukizuna duela, soldata berdina da eta horretan ez dugu parte hartuko. Benito jauna, le rogaría que no utilice palabras. Benito jauna, esango nizuke horrelakorik ez esateko. Hemen ez dago banaketa bat eta ez horrelako ezer ere. Alcaldesa, está haciendo Rodríguez uso de Jauna. mi libertad de expresión en el Pleno. Rodríguez jauna, Sí, yo no sabía que empezaba la campaña electoral aquí. Nik ez nekin hauteskunde kanpaina hemen hasten zela, baina goazen horretara jolastera. Printzipioz, etzaigu bat ere interesatzen, eztabaidatzea nork egiten dituen gauzako beto. Zuek defendatzen dituzu gauzak, hori bai. Aurrera. Hori bai, parsimoniarekin 40 urte daramatzazue horretan eta oraindik gauzak ez zaizkigu iritsi. Ondo, estatuko aurrekontu orokorrak guk onetxe genituen bai, zuek ere bai, baina Engloban un montón de cuestiones. hork gauza asko sartzen dira. Los puestos generales del Estado, en este caso, lo que recogen Kasu es una honetan, negociación, negoziazio bat de barne hartzen dute, sindicatos que no integran la mayoría sindical sindikatuen vasca, artean, baina exigencias hoiek que los euskal sindikatuen gehiengoa ez dute barne hartzen. Beraz, guk zer eskatzen dugu instituzio guztietarako, guztietarako. Zuek hobeto egiten baduzue, aurrera zuek, nola tratatu behar diren langileak, nola lan egin behar den euskal administrazio publikoetako langileekin, baina erabaki horiek Euskadin hartu behar dira. la realidad socioeconómica de la mayoría sindical de Euskadi. Euskadiko gehiengo sindikalaren erabakiak kontutan hartuta. Baina, hau hauteskanda kanpaina bihurtu nahi baduzue, aurrera, baina ez gara horretara etorri. Guk esan nahi duguna da, ados gaudela igorarekin, txikia iruditzen bazaigu ere, salatu nahi dugu Elkarrekin Podemosek esandako berbera, Coincidiendo en algunos fundamentos, gauza batzutan bat gatoz eta oroar eskatzen duguna da erabakiak beste espazio batean hartzea, baina kanpainan badaude, kanpainan gaude. Baina, guk uste genuen ona gintozela, honetaz hitz egitera. Uriarte jauna, Pues eso estamos hablando. Horretaz ari gara, 0,5ko igoeraz estatuko aurrekontu orokorren legeak markatzen duelako. Eta gero hasierako interbentzioetan EH Bilduk zein Elkarrekin Podemosek beste gauza batzuk izan dituzue hizpide. Eta ez igoera, nik ez nuen hitzartu nahi. Ez neukan ezer prestatuta, baina behartu nauzue gauzak diren moduan azaltzera. Eta Elkarrekin Podemosi esango dio gauza bat, adierazpen askatasuna dela, baina gero kontuz esaten duzunarekin. Elkarrekin Podemoseko bozera mailari esan nahi dio, badaudela espresio batzuk, behar baderabili behar ez direnak, mesedez, Xavier, kasu konkretu ez hitz egin. Zeharka badare respeto faltatze estelako kontu hau getxoko osoko bilkura da, ez da diputatuen kongresua, ez da senatua. Edo dialektikoki egiten den zirkua. Hemen ez da bai da serioa egiten da. Hemen txegaude horretarako. Beraz, ez portatu Madrilen portaten zareten bezala getxoko udal honetan. Hori alde batetik, bestetik. Behin-behineko langileen kasuan, ordainsari aldetik funtzionarien talde berean sartzen dira. Ez da, langilearen kontu bat, ez da kontu hartzaietzaren kasu bat, ez hori legeak dio, begiratu legeak, memoria eta gainerako txostenak. Ez da zer begiratxera joan behar kanpora, hemen dugu dena. Eta proposamen hau, dokumentu horietan oinarritzen da. PDF batzutan dituzu dokumentu hori guztiak oso luzea dira, hainbat daude, memoria, proposamena, fiskalizazio txostenak, baina kontsulta ditzakezu. Eta argituta geratuko da guztia.
Eta berriro diot, hemen hau negoziatu da, Getxoko udalean, sindikatuekin. Getxoko udalan ordezkatuta dauden sindikatuekin. Honek ez du inongo polemikarik sortzen. Eta punto. Enaz hasiko esaten ze negozio bai, ze negozio ez dakiz zer, baina 40 urte edo gehiago egon gara negoziatzen guztio dakigu, eta guztio dakigu EH Bildu non egon den 40 urte horietan. Eta bakoitzak esan dezala esan beharrekoa. Bueno, bozketara pasatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak, bestaude, eta abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Beraz, honekin 19. puntura pasatuko ginateke, erabaki proposamena agintzari, kooperatibari, faktura ordaintzeari buruzkoa. Batzordearen proposamena hau da, ekonomia prozesalagatik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioaren valorazioaren buruz jasotako informazioaren arabera, zerbitzuen mailen aldeko kalte ordaina finkatzea, udala bidegabe aberastea saihestuz, aurkeztutako eta adostutako fakturarekin bat datorren zenbatekoan. Zetasun aldira, faktura guztira dira 30.747,67 eurokoa, eta faktura onartzea eta horretarako agintzari, sozial kooperatibari ordaintzea. Norbaitek hitza? Ez, beraz bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren aldeko bozkak, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Kontrakoak, EH Bildu. Abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta Partido Popularra. Eta honekin batera, 20. puntura pasatuko ginateke, antolakuntza eta kontuen puntura, atalera. Udal diruzaintzaren hiruhileko txostenaren berri ematea, 15/2010 legearen 4. artikuluan xedatutakoa bete beharrez, 2023ko 4. hiruhilekoa. Batzordearen proposamena hau da, 4/2023 diruzaintzako txostenaren edukiaren jakitun izatea, txosten hori bete beharrak ordaintzeko legezko epeak betetzeari buruzkoa da. Norbaitek hitza? Ez, aurrera egingo dugu, 21. puntua, kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena hau da, 86.2024 zenbakidun ebazpena 3.000 euroko zenbatekoarekin kreditu transferentzia etxeko emakumeen etxearen logoa diseinatzeko lehiaketa gurari. Norbaitek hitza? Ez, beraz, 22. puntura pasatuko ginateke, kreditu finalista gaitzen bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena hau da, 132.2024 zenbakidun ebazpena 32.600 euroko zenbatekoarekin 2024ko bat kreditu finalista gaitzea Basketur Turismoaren Euskal Agentzia eta Getxo Udala enpresen arteko lankidetza akordioa. Norbaitek hitza? Ez, beraz mozioen atalera pasatuko ginateke, zentzu honetan 23. puntura. Partido Popularraren mozioa dugu artisautza azokari buruzkoa. Zorria Lekerika jauna, zeurea hitza. Eskerrik asko alkate Andrea eta egun on guztioi. Getxoko artisautza azokak 33 edizio izan ditu jada. Non besteak beste artisautza lana eman baitzen ezagutzera eta erreferente bihurtu baitzen sektorean.
Hogei espezialitate baino gehiagoko dozenaka profesionalek hartzen zuten parte azokan, ala nola honako hauetakoak, buztingintza, zeramika, bitxigintza, jostailugintza, ehungintza, beiragintza. Milaka pertsona bertaratzen ziren asteburu osoko ekitaldi horretara. Eta artisautza ulertzeko naiz lantzeko askotariko moduak erakusten ziren bertan. Horrez gain, jarduera ekonomikoa sortzen zen. Hala ere, 2017an kulturaren alorrean egon zen lehentasunen kontu baten ondorioz, udal gobernuak erabaki zuen bertan bera ustea artisautza azoka hau. Popular udaltaldeko kideok ulertzen dugu akatsa izan zela bertan bera ustea eta hortaz eskatu nahi dugu berreskuratu dadila gure udalerriko artisautza azoka. Horregatik guztiagatik Popular udaltaldeak honako erabaki proposamen hau dakar. Lehenengoa, Getxoko udalak berriz ere antolatu dezala artisautza azoka gure udalerrian eta bigarrena, mozio honen berri eman dadila udal komunikabideetan. Gure ustez, mozioaren testua oso argia daia da eta ez litzateke beharrezkoa izango xehetasun gehiago ematea. Mozioan esan denez, gure udalerrian, azoka honen 33 edizio egin izan dira. Edizio horiek guztiak, Areetako geltoki plazan egin izan dira. Maiatzetik ekainera bitartean, hala ere azken urteetan datak aldatu ziren eta azaroan egin zen azoka. Ekitaldi honek asteburu oso bat irauten zuen eta bertan urtero parte hartzen zuten 70 eta 120 langile bitartean. Hainbat eta hainbat espezialitate eta tokitakoak guztiak. Espezialitateak, esate baterako, buztingintza, zeramika, bitxigintza, jostailugintza, ehungintza, pintura, beira, zapatagintza eta beste hainbat. Nongoa ziren artisauak? Gure 3 lurralde historikoetatik zetozen, Espainiako beste udalerri batzuetatik, Galiziatik, Andaluziaraino. Baita Frantziatik, Irlandiatik, Italiatik eta Portugaldik ere. Artisautza azoka honek urtez urte 15.000 pertsonatik gora erakartzen zituen. Maiatzan egiten zenean, 50.000 pertsona bitartean izaten genituen hemen. Azarora aldatu zenean, eguraldi txarragoa zen, eta zifra horiek beherantz egin zuten. Artisautza azoka egin zen azken urtean, 18.074 pertsona etorri ziren. Getxoko kulturetxeak emandako datuen arabera behar bada, berriro ere data aldatu beharko zen. Publiko gehiago erakartzeko. Hala ere, 2017an, udal gobernuak erabaki zuen azoka hori kentzea. Zergatik? Kulturetxearen artezkaritza batzordearen akta batean agertzen da, 2017an bertan esaten da kulturarako plan estrategikoan gehiago bultzatu behar dela ekintza, bera, jarduna, esposizioa baino. Beste alde batetik, esan zen lehentasunak ezartzekoan azoka kentzea erabaki zela eta Getxolandia egitea aurrezte aldera eta baliabideak beste ekintza batzuei eskaintze aldera plan estrategiko eta bere helburuak oinarri hartuta. Koroa, Getxoarte, beken bitartez eta bar. Argi dago, erabaki hau okerrekoa izan dela eta gure taldetik diogu akatsa izan dela bai eta ez bakarrik Getxoko artisautza azoka kendu delako baizik eta jarduna ez delako indartu gainerako helburuen inguruan. Ez da beka gehiagorik egon Getxoarten ez beste hoietan. Beketan diru kopuru bardina eskaintzen baita azoka hau egiten zeanean eskainitako kopuru bera. Udal gobernuari eskaintzen diogu akatsa onartzeko, hori zuzentzeko neurriak hartzeko, eta berriro esan behar bada ere desidia eta utzik ere alde batera usteko. Horregatik, gure udaltaldetik eskatzen dugu Getxon berriro azoka hau egiten ahazteko. Erreferente bat izan nahi dugu artisautza arloan. Berriro ere horrelako ekitaldi bat nahi dugu, jarduerekin eta erakustaldiekin, aurrentzako tailerrekin. Labur bilduz, ekitaldi honek dirua dakar eta bizitza ematen dio udalerriari. Horregatik guztiagatik mozio hau ekarri dugu, aldeko botoa eskatzen dizuegu eta gobernu taldeak mozioan eskatutakoa egiteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Sí, gracias de nuevo.
Bien, estamos a favor de esta propuesta que presenta el partido. Eskerrik asko, gu alde gaude, mozio honen alde, eta pena da, azoka hau antolatzeari utzi izana, 2017 urtean. Ze horrekin ez da soilik jarduera hori edo ekitaldi hori galdu, baita ohitura bat ere, ez? Hori egiteko ohitura bat ere. Eta berriroekin nahiko bagenio, orduan oztopo bat sortuko litzateke. Baina hala ere uste dugu, bai, egin beharko litzatekela, eta ados gaude ez geniola hori egitari utzi behar. Alderdi Popularreko eledunak aipatu ditu usteko arrazoiak, eta, hor aipatzen da, adibidez, erakustea baino gehiago egitea dela garrantzitsua. Horrek arreta eman dit, ez? Ze uste dut, salmenta eta erakusketa sustatzea ona dela horretarako. Beraz, aipatutako argudio horrekin ez gaude ados. De la carpa que se instalaba. Karpari buruz. Nik uste dut oraintxe udalak badituela gune publikoak, nahikoak, estalpean antolatu ahal izateko, beste ekitaldi batzuekin egiten den bezala. Udal honek sustatutakoen kasuan, beraz, argudio horrekin ere ez gatoz bat, behintzat honetan horrez dago eragozpenik berriz ere azoka hori antolatzeko. Nik uste dute azokaren eragina garrantzitsua zela Getxorentzat, urtero 100 artisau baina gehiago erakartzen zituen, espezialitate ezberdinetakoak, ikusitako informazioaren arabera 2013 urtean hor jaitsiera nabarmen bat egon zen parte hartzeari dagokionez eta horregatikan datak aldatu ziren, baina azken edizioetan 2016koan adibidez, azoka bere onera bueltatuta zegoen eta 80 profesional baino gehiago hartu zituen urte hartan. Beraz, garrantzitsua iruditzen zaigu azoka hori errekuperatzea, hasteko artisauak besteagatik. Bigarrenik, aukera bat emateko getxoztarrei eta bisitariei, eskuz egindako edo produktu artesauak erosteko eta ikusteko eta horrek dakarren guztiarekin, lana ezagutzeko, nolan egiten duten jakiteko, eta hirugarrenik baduelako efektu traktore bat ere, bertako merkataritza sustatzeko eta udalerri osoaren horregatik alde egingo dugu, mozio honen alde egingo dugu. Eskerrik asko. Jau Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea, egun on guztioi. Exponen en su moción que en el año 2017 se eliminó la Feria de Artesanía. Esaten duzue, 2017an bertan berak gelditu zela Artisautza azoka, kultur etxeak antolatutakoa, egia da, 2017an bertan berak gelditu zen, zergatik ez kapritxo baten ondorioz, kontu tekniko baten ondorioz baizik, ze orduko plan estrategikoan, 2021 batera bitartekoa, erabaki tekniko bat hartu zen, sorkuntza sustatzea erabaki zen, eta ez hainbeste erakusketa eta salmenta. Gainera, artisautza azokak ez zeukan eragin turistikorik, ze horrelako azoka batek zentzu gehiago dauka sasoikako bisitari jasotzen dituztenen kasuan. Hori ez da Getxoren kasua, ze hemen urte osoan zehar jasotzen ditugu bisitariak. Seguru nago, arduradunak erantzunak emango dituela eta guk ez dugu alde egingo, mozionen kasuan. Zeinek hartu behar du hitza? Bilbao Andrea. Egunon, Getxoko eskulangintza azoka asteburu oso batez artisautzaz gozatzeko aukera ematen zigun getxostarrei. Artisauentzat erakusleia izateaz gain, asteburu oso batean eskulangintza munduan murgiltzeko aukera ematen zuen azokak. Antolatzen ziren eskulan erakustaldi eta moentzako tailerrei esker. Gure herrian ere badira beste elkarte batzuk sortzaileen azokak antolatzen dituztenak, esaterako Garrobi, Abian Kultura elkarteak eta abar.
Hauek izaten duten arrakasta eta harrera zabalagatik argi dago eskulan azoka lagungarria izan daitekeela, herriko eta inguruko artisauen lana bultzatzeko baita tradizioa mantentzeko ere. Laburbilduz, eskulangintza azoka ekonomia lokala sustatzeaz gain tradizioa eta kultura bultzatzeko baliagarria izango litzatekeelako mozioa babestea erabaki dugu. Eskerrik asko. Uriarte Andrea. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Egun ondan hori, aitatu dozue, baina izango dut, kulturretzeko plan estrategikoak exhibizioa oso nabarmen landuta daukagula dinozku. Baina ostera, sorkuntza begiratzeko, sorkuntzara baliabideak bideratzea eskatzen duzku. Baita be, herriko agente kulturalak, banakakoak, alkarteak, konpainiak, musika taldeak, eta bar, kontuan eta eurekaz lan egitea sinergiak sortzea eskatzen duzku. Eta zergaitik hori, Getzok sortzaile asko eta asko daukazalako. En definitiva, el plan estratégico cultura nos indicaba que teníamos que ir más a la creación. Beraz, sorkuntzara jo behar genuela esaten zigun plan estrategikoak eta norbanakoei, elkarteei, konpainiei, musika taldei lagundu behar geniela. Horixe egin dugu. Eta hitzez hala dio planak aurrera egin behar dugu baliokatea osoaren maila guztietan. Eta hemen, prozesuak biribila izan behar du zirkularra eta bertako talentua sustatu behar da. Beraz, ez dute soili balio produktuek baizik eta jarduerek izango dute garantzia. Ikertzea, identifikatzea, formakuntza eta bar, eta bar. Horregatik, formakuntza landu beharko dugu, sorkuntza eta baita erakusketa ere. Eta zer egin dugu horretarako? Tailerrekin eta ikastarokin jarraitu dugu, musika eskolarekin aurrera egin dugu, handitu egin ditugu bitartekaritza planak, askotan esan dugu herritarrek artistekin bat egiten dutela eta elkarrengandik ikasten dutela, gero heziketa programa bat sortu dugu, eskolara izenekoa, eta hemen 40 beka berri sortu ditugu. Sorkuntzarako, Getxoko sortzaileak du izen hemen, beste 40 ateratzen zaizkit, berriz esango dut. Gero, egonaldiak arte eszenikoetarako begira, hemen ere beste beka bat daukagu, bertan espazioa dauzkagu, jarduera horiek garatzeko. Beraz, hor formakuntza programa bat ere sortzen da. Juana Bizkarra beka da, hori guzti egiten duena. Gero bekak eta egonaldiak, arte garaikideari begira, Getxo arte bekak eta egonaldiak musika arloan. Lehen, herriko bekak deitzen genien, eta aurreko bi kontseilu errektoreetan azaldu genuen, nola, Getxo Life Pro deituko diegun, aurrerantzean bertan egonaldiak egongo dira, aurrekontuak egongo dira. Actividades en relación a la creación. Beka baten bidez, beti ere sortzeko, grabatzeko eta banaketarako. Ikusizko arteetarako, deialdiak, erakusketak egiten ditugu, udalerriko puntu ezberdinetan, hemen ere aurrekontu bat dago bitartekaritzara begira, beraz horre prestakuntza egiten ari gara. Ramiro Pinilla eta Txiki Baskardo denok ezagutzen ditugu. Eta gero sortzaile horietarako guztietarako, sorkuntza eta prestakuntza bekekin, programazio deialdi bat egiten da. Eta ezin dugu ahaztu, sorkuntza eta banaketa proiektuak programaziora pasatzen direla, zirkulu osoa lotzeko sorkuntza, erakusketa eta banaketa, eta balio erantziak sortzen duena. Zitakoak dira, planari jarraituz. Eta honek proiektu danek jarraipena eta garapena eukiko dabe urrengo urteetan, 2023 eta 2027 bitartean. Baita be proiektu barriak, esaterako antzineko Getxo Life proiektu barriztatua. Lehen aitatutako Getxo Life Pro deialdiari jarraipena emoteko, hau da, formakuntza eta sormenari jarraipena emoteko, exhibiziora pasatzeko. Junto a los nuevos proyectos enfocados
en la ciudadanía. Eta horrekin batera, proiektu berriak ere egongo dira, 23-27 legintzaldian, San Nikolaseko liburutegia berritzea, edota musika eskola berritzea, eta auzoetara iristea Zubileta Aldaba proiektuarekin. Eta horretan jarraituko dugu kultura hurbildu egingo dugu. Ez soilik erakusketan ikuspegitik, baizik eta sorkuntzatik eta formakuntzatik abiatuta, gero erakusteko, ze sorkuntzarik gabe ez da erakusketarik egongo aurrerantzean. Zorrilla Lekerika jauna, bigarren txanda. Sí, muchas gracias, señora alcaldesa. Bai, mila esker, alkate Andrea, eskerrak asteko babestuko gaituzten taldeei. Gobernu taldeak, aipamen batzuk egin ditu, proiektu interesgarriak aipatu ditu, baina gure ustez akats bat daukate. Gure taldean ulertzen dugu bateragarria dela sorkuntza eta erakustea. Bi gauzak egin behar direla proiektu batzuk aipatu dituzu. Aipatu duzu adibidez nola kulturetxea eguneratuko den, hor atzerapena handia egon da, hori ere esan beharra dago. Baina jarduera horiek, lehenago egin beharrekoak ziren, hori alde batetik. Baina beste alde batetik hori eguneroko lana dela esan dezakegu. Ze hemen badago diruzaintza gerakin bat, eta normala da horrekin gauza batzuk aurrera eramatea, jarduera batzuk egitea, baina gure ikuspegitik ez dauka inolako zentzurik. Erreparatzen baldin badugu, 2014ko kulturetxeko memoriari erreparatzen baldin badugu, esatea artisautza azoka izango da hor nagusi, erkidegoko garrantzitsuena eta estatuko garrantzitsuenetako bat. Ez dauka zentzurik, garrantzitsuena baldin bada erkidegoan 2014an 2 urte geroago bertan bera uztea. Oso ondo iruditzen zaigu, aipatu dituzun jarduera kultural horiek guztiak, lehen dizetozen horietako batzuk, arrazoizkoa direla uste dugu, baina udalbatza honen gehiengoak esan duen bezala, artisautza azoka berreskuratu egin beharko litzateke, referente bat zen, Getxon, aukera bat galdu zenuten, bere garaian eman zenuten argudioak ez du azaltzen musika gehiago etorri denik, abesbatzek laguntza gehiago izan dezatenik eta gure ustetan hor aukera bat galdu duzue. Hori horrela izanik ere, eta entzundakoaren arabera ez dugu zue kasurik egingo, ez diozue berriro helduko. Baina, pena ematen digu, gobernu taldeak arretarik ez jartzea besteik esandakoari. Bai, labor. Kulturetxeko lan jarduera deskribatu duzue, eta naiz hasiko, horietako bakoitza baloratzen hasiko, baina hor ez dugu kontraesankortasunik ikusten azokari dagokionez. Formakuntza, sorkuntza, erakusketa, ziklo hori markatu duzue, eta beraz, erakusketa bera bada hor zutabetako bat, beraz, hor ez dago kontraesanik azoka bera berreskuratzeko. Urtero egiten zen azoka hori. Beste kontu bat ere badago. Bekak, dirulaguntzak aipatu dira, egonaldiak, guneak uztea, lagatzea, hori guztia oso ondo dago, sektorearentzat oso egokia da, profesionalei begira ere baliagarria da, baina ezin dugu ahaztu, profesionalek azken batean beren lanetik bizi nahi dutela, beren lanak, artisautza lanak saltzetik bizi nahi dutela.
Eta hori, lan horiek erakutsita lortzen da, eta azokak egitetik etortzen da hori. Zer profesional batek ez du menpe bizi nahi, beken menpe eta erakundek ematen dieten laguntzen menpe egon. Beraz, ez dugu kontraesanik ikusten. Azokak aurrera egingo balu, lehen aipatutako lan hori ere egiten jarraituko lukete. Horregatik uste dugu onuragarria izango litzatekela erakusketarako espazio edo gune hori berreskuratzea Getxon. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Bilbao Andrea. Bueno, azteko, aipatzen den kultura plangintza estrategikoa, EAJak eta PSek hartutako erabakia izan zen, gure parte hartzerik gabe. Eta, bueno, gure aldetik, ez dugu uste ikuspuntu turistiko batetik bultzatu behar denik artisautza azoka, baizik eta tokiko eta inguruko artisauak bultzatzeko erabili daitekela. Horregaitik, azoka hau ez du zertan kulturetzeak antolatu behar, Getxolanek antolatu dezake adibidez. Uste dugu, kultur zinegotziak azaldu duen dana, eta esan duena, ez dela guztiz batera ezina eskulangintza azoka antolatzearekin bat. Beraz, ez dezagun nahaztu artea eta eskulana. Amankomuniko puntuak izan ditzakete, baina ez da gauza bera. Eskulan guztiak ez dira artea eta sormena guztia ez da eskulana. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez, beraz bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak. Partido Popularra, Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu. Kontrakoak, Partido Sozialista Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu. Eta honekin batera, 24. puntura pasatuko ginateke, Partido Popularraren mozioa, iruzur informatikoen prebentzioi buruzkoa. Zorri Alekerika jauna. Gracias, señora alcaldesa. El Día de Internet seguro es una jornada que... Eskerrik asko. Egun hau, otsailean, Internet seguruaren nazioarteko eguna 2004 geroztik otsaileko bigarren asteartean urtero ospatzen den eguna da. Egun horretako helburuetako bat da kontzientzia sortzea internet ondo erabiltzeak duen garrantziari buruz. Internetek abantaila eta aurrerapen ugari ekarri ditu gure bizitzetara, baina ezin dezakegu ahaztu, zoritxarrez arriskuak ere ekarri dituela. Arrisku ohikoenetako bat dira teknologia berrien bidez egiten diren iruzurrak. Ertzaintzak emandako datuen arabera, 2023ko lehen 9 hilabetetan 622 delitu informatiko egon dira Getxon, horietako 582 iruzur informatikoak izan dira eta nabarmenki igo dira aurreko urteko aldi berarekin alderatuta. Hori dela eta uste dugu tokiko erakundek neurriak hartu behar dituztela herritarrei arrisku horien berri emateko eta horien gaineko prestakuntza emateko. Horiek direla eta hori dela eta Popular Udal taldeko kideok proposatu nahi dugu hitzaldi informatiboak eta ikastaroak eskaintzea gure herrikidei bereziki adinekoi iruzur informatikoen biktima izan ez daitezen. Azaldutako guztiagatik Popular taldeak erabaki proposamena aurkezten du. Lehenengo, Getxoko udalak prestakuntzan ez informazio jarduketak egin ditzala herritarrentzat. Bigarrena, mozio honen berri ematea udal komunikabideetan. Emendakin bat dago. Bai? Campillo Andrea. Irakurriko duzu emendakina, mesedez? Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ekate Andrea. Proposamen bat ekartzen dugu gaur eta ona dio. Getxoko udalaren osoko bilkurari mozioari buruzko erabaki proposamena aurkezten diogu
eta honako puntu hauekin osatuko litzateke. Getzoko udalak kazetagunetan gaur egun egiten den prestakuntza indartuko du eta divulgazio ekintza gehiago egingo ditu hala behar duten herritarrentzat eta batez ere adineko pertsonentzat gai hauei buruz. Internetek oinarrizko erabilerak, oinarrizko aplikazioak, osasuna, osakidetza, posta elektronikoa, mezularitza, sare sozialen erabilera, zenide geolokalizazioan ahalera eta online izapideak egiteko kredentzialak izatea, adibidez. Da bigarren puntua, Getzoko udalak divulgazio jardunaldiak indartu eta areagotuko ditu datu pertsonalen arrastoa usteak dituen arriskuen berri emateko. Datu horiek ausaz iristen diren iruzurrak bezain arriskutsuak edo arriskutsuagoak dira, batez ere adineko pertsonen mugikorretan. Eskerrik asko. Reialekirika jauna. Gracias, señora alcaldesa. Bien, a ver, es una enmienda interesante. Bai, emendakina interesgarria da, eta gauza interesgarriak esaten ditu, baina ezin dugu onartu, ze gure lehen puntua ordezkatzen du. Puntu hauek bigarren eta hirugarrena izan balira, onartuko genuen, baina gure lehen puntuak entzen zuen iruzur informatikoez jarduten baitzuen eta nahiz eta interesgarria den, ez da onartuko. Zara orduan, aurrera ba. Tal y como indicamos en el texto de la moción, el día de Internet... Mozioan esan dugun bezala, Internet seguruaren eguna, aurten otsailaren 6an, ospatu da. InSafe in Hope zentroek sustatu dute Europan, eta ekimen hau egiten da teknologia modu seguruan erabiltzeko, batez ere gazteen eta aurren artean. Milioika lagunek bat egiten dute munduan zehar kontzientzia sortzeko segurtasun kontuei buruz. Argi dago internetek abantaila asko, aukera asko, aurrerapen asko ekarri dizkiola herritarrari, baina desabantailak eta arriskuak ere ekarri ditu. Ezin dugu hori udukatu. Teknologia berrien aurrean iruzur informatikoa garrantzitsua dira, hor datuak oso argiak dira. Ertzaintzak emandako datuen arabera, 2023ko lehen 9 hilabeteetan, eta hau da datu berriena, 632 delitu informatiko egon dira Getxon, horrek esan nahi du, 27 baino gehiago egin dutela gora. Hoien artean, ziberfalsifikazioa daude, zibermehatxuak, sekretuen berri ematea, baina beste guztien gainetik iruzur informatikoak daude. 632 delitu horietatik, 582 dira iruzur informatikoak. 2022ko lehen 9 hilabetetan, 452 egon ziren, beraz, igoera 28%koa da. Horregatik, uste dugu neurriak hartu behar direla eta hartu daitezkeela iruzur informatiko horiek ekiditeko. Eta planteatzen dugun neurrietako bat da, prestakuntza eta informazio kanpainak egitea herritarrei begira, iruzurrei horiei buruzkoak. Gainera, aukera berri bat daukagu, baina arrisku berri bat ere bai. Adimen artifizialari buruz ari naiz. Oraindik ez da gure udalerrian gertatu, baina beste leku batzuetan bai iruzurrak etorri dira erabilera horretatik ere. Eta horregatik uste dugu formakuntza, prestakuntza ikastaroak behar direla, zibersegurtasunari buruzkoak, lapurretak eta iruzurrak ekiditeko internet bidez. Teknologia berriak edo mobilak mugikorrak erabiliz gertatzen direnak. Hor badago adinekoen artean, hor talka digital bat edo eustura digital bat dagoenez, beraiek izango lirateke hartzaileak, baino ez bakarrak. Jakina,
herriko adinekoen elkartekin batera lan egin beharko genukela, uste dugu. Eta uste dugu baita ere, udaletik neurriak hartu behar direla horrelako izurren berri emateko herritarrei. Horregatik eskatzen dizuegu, gure mozioaren alde egiteko. Eta aurrekoarekin alderatuta, gustatuko litzaiguke gobernu taldeak ere bat egitea. Eskerrik asko. Benito jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko. Gu ados gaude, kezka horrekin, mozioan agertzen den kezkarekin, kezka sozial bada gizartearena, iruzur informatiko ezari gara. 73 iruzur informatiko gertatzen dira egunero Euskadin, eta zenbaitetan zaila izaten da hoiek konpontzea. Ertzaintzak berak dio hori, ze oso zaila da arrastoari segitzea, jarraitzea, iruzur hori nazioartekoa denean, plataformak erabiltzen dira, horretarako, ez direnak, ez gure errealdikoak, ez da Europakoak ere, oso zaila izaten da hoiei heltzea. Horregatik guk ez dugu testuaren alde egingo, adosago geundeke aurkeztu den emendakinarekin. Ez gaude ados hasierako edo jatorrizko testuarekin bi arrazoiengatik. Hasteko, ez dugu udalaren ekintzak eragin nabarmenik izango duenik gai honi dagokionez. Ze iruzur informatikoei aurre egiteko jada lan bat egiten ari da, goragoko erakundeen aldetik, eraginkorragoak direlako beste erakunde horiek. Eusko Jaurlaritzaz ari naiz, Ertzaintza da beraz, kazetagunean, horiek aipatzen ziren emendakinean ere, esango nuke espazio horiek, gune horiek, erakunde horiek hobeto egingo dutela lan hau eskatzen dena. Bigarren arrazoia da proposatutako formatua, ez da? Hitzaldiak, informaziorako hitzaldiak. Tira, ez dugu uste hori denik helburua lortzeko modurik egokiena. Zalantza daukagu. Zenolako harrera izango duten herritarren aldetik eta jende hurbilduko den ala ez. Horregatik ez dugu mozioaren alde egingo, ez kezkarik ez daukagulako gai honen inguruan, argi dago izan badugula kezka hori, baizik eta uste dugulako beste modu eraginkorragoak daudela, beste erakunde batzutatik egin behar dela lan hori, eragina handiagoa izango delako egiten diren kanpainei dagokienez. Eskerrik asko, Jurago Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Desde el Grupo Municipal Socialista compartimos la preocupación sobre los riesgos de... Talde sozialitatetik bat egiten dugu kezkarekin, egia da, herritarrak formakuntza bat behar dutela, iruzur informatikari dagokienez. Gero eta gehiago sortzen dira horrelako arazoak, eta segurtasun sailaren estadistiketan ikusten dugu argi eta garbi iruzur informatikoen fenomeno hori gero eta zabalduago dagoela. Eta horrelako delituek gora egiten jarraitzen dutela, ez bereziki Getxon, baizik eta Euskadi mailan, estatuan eta baita Europan ere. Guk azpimarratu nahi dugu, gobernu talde hau lanean ari dela jada prestakuntza arloan informatikari dagokionez, kazetagunean eskaintzen dela, batez ere adinekoei, eta horiek balio dutela horrelako trebakuntzak sortzea herritarrengan. Herritarrak aipatzen ditugu, baina ez soilik adineko pertsonak, ez baitira horiek iruzur informatikoa jasotzen dituzten bakarrak. Horregatik, uste dugu adostasunezko mozioa egokiagoan dela, indartzea proposatzen baldin baitu prestakuntza hori, eta ez soilik iruzurrak ekideteko,
baita gaitasun informatikoak eskuratzeko, hain beharrezkoa direnak, eta divulgazio ekintza hoien oinarrian daude, gaitasunek garatzea herritarrengan, beraiek erabiltzen dituzten datu pertsonalei dagokienez. Horregatik, jarduera egokia iruditzen zaigu proposatzen duzuena, baina uste dugu gurea askoz osoagoa dela, eta horregatik abstentziora joko dugu. Eskerrik asko. Barañaran jauna. Egunon guztiei. Noski, gu ere oso kezkatuta gaude gauza hauekin, baina dena dela, gaur egun, kazetagunetan ziberseguritasunaren inguruan 10 ikastaro eskaintzen dira formatu ezberdinetan. Batzuk aurrez aurrekoak, beste batzuk urrunekoak edota bideokonferentzien bitartez, adibide batzuk. Erosketa eta ordainketa segurua interneten, bideokonferentzia, 4 ordu. Erosketa eta salmenta seguruak internet bidez, urrunekoa, 20 ordu. Ziberseguritasuna eta pribatitasuna, sarean, bideokonferentzia 4 ordukoa. Ziberseguritasuna, arriskuak, ziurgarritasunak eta mehatxuak, urrunekoa, 20 ordukoa. Aipatutako ikastaro hauek, urruneko edo bideokonferentzia formatuan eskaintzen direnak dira soilik. Hortaz, uste dugu, eskaintza nahikoa dela eta arazo teknologikoak dituztenak beti hurbildu ahal izango direla getxon ditugun kazetagunetara. Hango langileen laguntzarekin konektatu ahal izateko ikastaro hauetara. Baliteke, informazio bideak hobetu behar izatea, hau da, ikastaro gehiago eskaini beharrean, agian bestelako aspektu batzu dira hobetu behar direnak, publizitatea esate baterako. Agian ikastaro hauek gehiago iragarri behar dira eta horrela getxorta guztiak ezagutuko genituzke. Baina askotan, zuek esaten duzuen moduan, gai hau supramunicipala da. Izan ere, kazetaguneak Eusko Jaurlaritzaren eskumena dira. Kazetagunez aparte, badira beste aukera batzuk. Konsumbideren bitartez, kibuak hitzaldiak antolatzen ditu. Intzibek ere, horren beste baliabideak ditu. Beraz, aukerak egon badaude. Eta agian, edadetuen elkartei ere galdetu beharko genieke ea zer behar duten. Hortaz, honegatik guztiagatik abstentziora joko dugu. Dena dela, gobernu taldeak zuzenketa aurkeztutako puntuak interesgarriak iruditzen zaizkigu, eta horregaitik mozio hau onartu edo ez aurrera eramatea eskatzen dizkizuegu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Campillo Andrea. Eskerrik asko, alkate andrea. Egunon berriro. Bueno, empiezo diciendo que me sorprende Lehenik eta behin, que no se haya aceptado la transaccional. izugarri harritzen nau transakzionala onartu ez izanak, azken finean, zuek proposatutakoari gehitu egiten diotez, kendu osagarri gisa balio du. Beraz, animatzen zaituztet proposamena onartzera, nik uste dudalako urrunago helduko garela. Koaren zergaitiara joango naiz. Zeharkako honetan benetan herritarrak behar dutena aurkezten dugu. Ez bakarrik puntu batetan enfokatzea, oso eskasa iruditzen zaigu zuen mozioa, eta horregatik borobildu neko gendun. Eta gehien bat, hemen esan bezala, kazetagunetan zuek esandakoa lantzen dalako. Gizarteak aurrera pauso handiak egin ditu azken hamarkada honetan, nire irakasle batek esaten moduen, mugikortasun eta digitalizazioa parean jarriko bagendun, Getxotik New Yorkera 2 segundotan helduko ginen. Dude barik, bizitza errazteko etorri da, teknologia, eta, porrota egingo gendun, herritarrei berdintasun baten ez badiogun emoten aukerak teknologia erabiltzeko. Erabilkarretasunaren partetik gainera, badakigu, aplikazio ezberdinek ez direla danontzat eginak, eta horrek arrakala digitala areagotu egiten du, gehien bat pertsona nagusitan. Beraz, hori da guretzat lehen pausua, herritarrei aukera ematea, irakastea, internetari beldurra kentzea, eta, baren bizitza guztian lan eta lan ibili dire, eta denbora gutxi izan dabe internetari dedikatzeko, eta momentua iritsi da. Esan bezala, kazetagunetan, martxoan 4ean hasiko da barriro ere kurtso barri bat, Algortako kazetagunean, Urbuleko zentruan, baina egia esan, uste dugu tailer horrek difusio gehiago behar dutela, eta horretan lan egingo dugu herritarrak eta informazioa hobeto jasortzeko. Baina gehitu behar dugu
bai aisialdirako, bai osasunerako lotutako aplikazioak, bai sare sozialak erabiltzea, nabigatzea, bakardadean nahita edo nahi gabe dauden pertsona nagusientzat gainera, bai familikoekin edo lagunekin hurbilago sentitzeko, mezularitza, bideodeiak, geolokalizazioa, tranquil eta lasai irtetzeko bakarrik basoa zen norbait basuri biztan eukiteko, eta hainbat gauza onuragarri daudelako hor klik baten atzean. Eta nola ez, udaleko zerbitzu eta tramite ezberdinak irakastea ere oso garrantzitsua da guretzat, eta horrekin borobildu nahi dugu baita. Tailerretatik kanpo, divulgazio jardunari ezberdinak ere antolatu nahi ditugu. Udal barnean eraldaketa edo transformazio digital honetan murgilduta egongo gara laizter, eta herritarrak ere onura hauek aprobetxatu behar dute guztiz. Beraz, eurentzat eta euren gandik lan egiten dugulako, eta beti pertsona gure ekimenen erdien daudelako, hau ere aurkeztu behar zaie eta irakatzi behar zaie errestasunez ibiltzeko. Eta nola ez, txanpon batek bi alde dauzka, eta onurak eta aurrerapenak be aldetzarrak ekarten dabez. Ezin dugu esan, gaizkileak ez dauzela leku guztietan, eta kasu honetan, mundu globalizatu honetan, gaizkileak, munduko toki guztietan aurkitzen ditugu eta munduko toki guztietatik etorria izaizkigu olako delituak. Herritar asko ez dire konturatzen eta normala da, zer nolako arriskuak egon daitezen, adibidez, doaini jaizten badugu aplikazio bat edo gure datuak eskaintzen baditugu opari baten truke edo informazio baten truke. Datuaren mendea da, datua mende honetako petroleoara, are gehiago datu pertsonalak hor salerosketan handiago. Batzutan, guk nahita eskaintzen ditugulako, da beste batzutan gure datuak nahi barik jartzen ditugulako. Eta noski, honek asko ardura digu. Gure datuekin jolasteko aukera duten gaizkileak eta datuak lortzeko daukaten errestasunak ez ezik anonimitasunaren atzean eskutatu daudela. Eta esan bezala, asko ardurezku eta horretan nengo lan. Beraz, aurkeztutako mozioa eskasa iruditu zaigu, esandako tailerrak egiten direlako, esan bezala, zuek eskatutako ekimenak badaude, ez delako bakarrik existitzen zuek esandako delituak, horrek pasiboki heltzen zaizkigunak arriskuak ere kontutan hartu behar duguz. Eta, beraz, tailer eta bai divulgazio jardunaldiak gehituko ditugu honen inguruan, beraz gure bozka abstentzioa izango da. Eskerrik asko, Campillo Anderea. Zorrilla Lekerika jauna. Sí, gracias. Bien. Se ha hecho mención por varios grupos. Bai, eskerrik asko, hainbat taldeek aipatu dute hau ez dela gure eskumena, claro, horretarako dako erakunde arteko lankidetza, hau da. Hau gertatzen da hainbat udaletan. Udal batzuek eskaini izan dituzte hitzaldi batzuk eta delitu informatikoen arduraduna etorri izan da ertzaintzatik, azken finean ertzaintzak baduelako arrisku informatikoetarako sail bat. Beste instituzio batzuetatik ere lagun gaitzakete. Aprobetxa dezagun, eta aldugun neurrian horrela ekidingo ditugu, txarlak eta horrelakoak. Zer gehiago? Hainbat gauza egiten direla esan duzue, baina guk uste dugu, eta EH Bilduk esan izan du, da EAJak ere, ikusi izan dugu posible dela gizarteak oroar eta batez ere, pertsonak orokorrean, egia da esan dugula ez dugula zehaztu nahi, pertsona nagusien kasua zitzegin nahi zehatz, egia da beraiek izan daitezkela, biktima nagusiak, baina egindakoa ez darrakastatzua izan zergatik. Gizarteak berak ez duelako ezagutu izan, ez da, hau guztia. Esan izan dugu EAJaren, enmendakinak eta PSRena, interesgarria iruditzen zaigula. Baina ez dugu onartu uste dugulako batzuetan emendakinak egin duzuela da brindis al sol hutsa izan direla, eta hau ez da oso-osoa izango, baina uste dugu zuena behintzat gure asmoetatik aldentzen dela eta horregaitik ezezkoa eman diogu. Baina bai interesgarria iruditu zaigu zuek esandakoa nola ez. Azkenean,
Mozioa ziurrenik aurrera aterako da eta animatzen zaituztegu y se traslade mejor las actuaciones. jarduerak hobeto trasladatzera, hobeto zabaltzera. Beste norbaitek? Bozketara pasatuko ginateke, orduan, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularrarena, kontrakoak, ez daude, abstentzioak, Elkarrekin Podemos, PSE, Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta EH Bildukoak ditugu. Eta honekin batera, 25. puntura pasatuko ginateke, Popular Rural taldearen mozioa, Ereagako aparkalekua aldatzeari buruzkoa. Andrade jauna. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos. Con motivo de la pandemia... Eskerrik asko alkate Andrea. Pandemiaren ondorioz eta aurretik ezetz esan osteaz, Alderdi Popularrak hala eskatuta trafikoaren norabidea aldatu zuen. Kirol portuaren eta Tamarizez jatetzeko biribilgunaren artean. Leberren ustez itxuraz arazo bat izango zena, ez da horrela izan, eta behin-behinekoa zena behin-betiko bihurtu da. Denok ikusi dugunez, aurkako noranzkoan, areetarako norabidean trafikoaren norabide aldatu zenetik, bidegorriaz gain utzik dagoen espazio bat sortu da inork erabiloz ehoiestuena. Alderdi Popularreko kideok uste dugu utzik dagoen espazio hori erabili behar dela eta Tamarizezerako norabidean ezkerraldean dagoen ilarako aparkalekua zeharka aparkatzeko aparkaleku bihurtu behar dela. Hori eginez gero aparkaleku eskari handia dagoen tokian aparkatzeko partzelak bikoiztuko lirateke. Horrez gain, gun horren eraberritza aprobetxatu beharko genuke berdegune gehiago lortzeko eta komun publikoak zein ibilgailu elektrikoetarako kargagunea jartzeko. Horregatik gure udaltaldeak hau aurkezten du. Lehenengoak Getxoko udalak beharrezkoak diren obrak egin ditzan Ereagaguneko aparkaleko eraberritzeko, mozionen azalpen zatien esandakoa jarraikiz, eta bigarna mozionen berri ematea udal komunikabidetan. Esan bezala, 2014 urtean azterlan bat egin zen, Ereagako trafikoaren berrantolaketari buruz. Alderdi Popularrak eskatuta egin zen, eta ikusi genuen oraingo noranzkoan izango bazen trafikoa, trafiko arazoa konponduko zirela eremu horretan. 2014an, gobernu taldeak esan zuen okertu zela, Txomintzutik Barazarrirako norabidean zirkulazio aldaketa eginez gero hobea zela, baina ez da horrela izan. Eta azken finean COVID-a iritsi zitzaigun eta horrela hartu zen erabaki egokia. Trafikoaren noranzkoa aldatu zen, Alderdi Popularrak urte batzuk lehenago eskatu bezala, eta nik uste dut hau dela erabakirik onena, aldaketa hau egokiena izan dela. Eta oso ondo funtzionatzen du gainera. Hala, egungo sistema hobetuko da, trafiko noranzkoaren aldaketaz gain, espazioa aprobetxaten badugu, ezkerraldean Tamarizezekaroko noranzkoan dauden aparkalekuak bateriazko aparkaleku bihurtuz gero. Normalen Ereagatigoa zenean ikusten dugu bidegorri bat dagoela, baina ez dela erabiltzen espazio hori hilda dagoela, eta guk uste dugu aprobetxa daitekela. Nola? Lindero bat dago ez da, lerroan ilaran aparkatzeko eta hori bidegorriraino atzera daiteke, bidegorriari espazioa kendu gabe, eta horrela oroar, ezkerraldean aparkatuta dauden kotxeak lerroan ilaran egon aparkatu ordez baterian aparkatuko dira. Eta horrela hain zuzen ere, 72 aparkalekutik 154 izatera pasatuko ginateke. Eta Ereaga ingurura joaten diren bizilagun guztiek, aparkaleku bila joaten dira gainera, erantzungo liekegu haien behar izanei kolapsatuta goten delako kirol portuaren ingurua. Kontutan izan, kirol portuko ingurua ere ordaindu beharreko aparkalekua izango dela etorkizunean, TAOa jarriko delako. Bestalde, gure aurre proiektuetako batzuk aprobetxaten baditugu, eremu berdeak irabaziko ditugu, Punta Begoñako behealdean, eskuinaldean, eta komun publikoak ere jar daitezke baita kargagun elektrikoak ere, ibilgailu elektrikoetarako.
Bizkai bizi sistema mantentzeaz gain. Uste dugu, hobekuntza honek ez dakarrela inongo kostu ekonomiko handirik eta bizilagunentzat, zein bizitarientzat, onuragarria izan daitekela ere horretan. Espero dugu gobernu taldeak, bestea gure mozioa. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Benito jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Ondo, 2020 urtean, pandemia garaian, gauzatu zen, alderdi politiko guztiok eskatutako proposamen bat. Trafikoa moztu zen, Ereagako noranzkoetako batean. Gaur egun, neurrian mantendu dela ikusita, 3 urtez gainera, eta gainera, ez da inongo kontrako iritzirik egon, trafikoa moztearen arira. Beraz, ados gaude bai, momentu ona litzateke, hau, eremuaren birgaitze bat proposatzeko, Ereaga inguru horretan aldaketa hori behin betikoa izateko, eta horrela gainera zulurzorua beto erabiliko litzateke. Alderdi popularrak esandakoarekin bat gatoz, batzutan bizikletaz edo inoz goazenean ez dakigu, ez da argi ikusten errei hori erabil daiteken, ala ez? Eta beraz, gutxiago erabiltzen da. Beraz, uste dugu momentu egokia dela eremu hori birgaitzeko eta hobeto aprobetxatzeko espazio hori, oinezkoa kotxeari irabazi dion espazio hori. Hala eta guztiz ere proposamenaren kontra bozkatuko dugu. Zergatik? Alderdi Popularrak proposatzen duen eredu zehatz horrengatik, izan ere proposamenean eskatzen da kotxeari kendu zaion espazio hori oinezkoak edo txirrindulariak zein patinetan doanak irabazitako espazio hori berri hori kotxei bueltatzeko aparkaleku modura eta ez gaude ados ideia horrekin. Hori eginez gero, 3 ondorio pairatuko genituzke gutxienez ere. Larriak gure ustez, lehenik eta behin, inguruko paisaiari kalte egiten dio, jende asko hortik oinez ateratzen da, paseatzera, asteburuetan, inguruaz gozatzeko, hondartzaz gozatzeko, eta hor 72 kotxe gehiago sartzea, baterian aparkatuta, horrek kalte egingo dio paisaiari bisualki behintzat. Bigarrenik, momentu honetan, espazio hori oinez joateko, bizikletan ibiltzeko erabiltzen da, eta beraz espazioa galduko genuke oinezkoentzat. Eta hirugarrenik, aparkaleku gehiago badago, honek jendeak kotxe erabiltza sustatuko du. Batez ere, udan, kotxe gehiago egongo lirateke inguru horretan bueltak emoten, eta horrek trafiko areagotzea ekarriko luke. Orain ez da arazoa, baina 72 aparkaleku gehiago jartzen baditugu, ziurrenik arazoa izango da trafikoaren aldetik. Ereagako jaitzieran, Algortatorbidan eta leku guzti horretan trafiko gehiago egongo da, harri luzen baita. Eta horrek azken finean, eragozpenak ekarriko lituzke oinezkoentzat, bizilagunentzat, zarata, kutsadura eta bar. Beraz, ez gaude ados proposamen honekin, uste dugu badela garaia, bere garaian hartutako neurria behin betiko bihurtzeko, eta zentzu horretan gure proposamena, espazio hori aprobetxatzea da, bizilagunek goza dezaten espazio horretaz, eta zentzu horretan uste dugu irabazitako espazio hori, errai hori, ardezakegula, zuaitzilararekin batera, korridore berde bat sortzeko, bide hori naturalizatzeko eta hondartzarekin bat egiteko. Aldi berean, isialdirako guneak, aurre jolastekoak, eserlekoak eta bar jar daitezke. Itzaletan, eta udarako, beroa daukagunean, ondo etor daiteke herritarrentzat. Horixe da gure proposamena, eta ez datorrenez batere bat alderdi popularrarenarekin, mozioaren kontra bozkatuko dugu, guk ere pentsatu arren,
eremu hori birgaitzeko proiektu bat aurkeztu behar dela behingoz. Eskerrik asko. González jauna. Buenos días, gracias, señora alcaldesa. Egunon eta eskerrik asko alkate Andrea. Hainbatetan esan dugunez, mugikortasun aldatzen ari dira gure udalerrietan. Eta klima larrialdia dugu aurrean. Osoko bilkura askotan, egin diren proposamenek erakutsi dute, gure irizpidea eta alderdi popularrarena ez direla berdinak. Badakigu, oraindik ere autopartikularra oso garrantzitsua dela herritarrentzat, eta lekua eman behar diogu, eta guk azken finean aparkalekuak eskaini behar dizkiogu, bai, herritargoari. Hori bai, aldi berean birregorri eta espazio berde gehiago egiten jarraitu behar dugu. Horregatik, uste dugu, mozio honen kasuan, proposamena ondo dagoela. Lehenik eta behin, lurzoruari erreparatuz gero, ondo letorke eta ganera aurkeztu den proiektuaren izaerari dagokionez aparkaleku gehiago egiteko proposatzen da. Eta horrek aparkaleku arazoari erantzungo lioke, baina hori egin baino lehenago beste kontu batzuk aztertu behar dira. Zehazki ezinbestekoa den zerbait aztertu behar da. Espazio nahikoa egon beharko da larrialdi egoeretan esku hartzeko. Batez ere kontutan hartuta udan bizitari asko ditugula eta ataskoak egon daitezkela eta horren ondorioz larrialdietarako ibilgailuek zailtasunak izan ditzaketela hondartza inguruan sartzeko. Bestalde batetik, uste dugu mugikortasunerako arazoak, aparkatzeko arazoak, konpontzeko ez dela espazio berririk egin behar ibilgailu partikularretarako. Horren ordez, garraio publiko erabiltzaren alde egin behar da. Eta beste mugikortasun jasangarrirako programa batzuk bultzatu. Ezinbestekoa da, oinezkoentzako azpiegitura hobetzea gure hondartza guztiontzako irisgarriago egiteko. Automobilaren erabilera sustatu ordez. Uste dugu horren harira, gure legegintzaldiko proiektu bat ezinbesteko izango dela, aurrekontuetan agertzen da ganera, eta hiri autobusaren proiektua da hori, guztion babesa duena. Zentzu horretan lan egin behar duguela uste dugu horregatik, mozioaren kontra bozkatuko dugu, eta guk gure partetik elkarlanean aritzaren alde egingo dugu, mugikortasun arloan, baina guztiontzat onuragarria denean. Eskerrik asko. Bildutik, Bidesola jauna. Bai, egunon, ez da lehenengo aldia alderdi popularrak gure inguruak kotxez beten egituena. Zaitu ziren gure iria zulatzen parkinez josteko eta orain 70 aparkaleko gehiago nahi dituzte ere agara joateko. Baina, gaurko eskariak arestian ikarri izan dizkiegun ideekin batera, pistak ematen dizkiegu, edo are gehiago. Argusten digu zein den alderdi popularrak defendatzen duen mugikortasun eredua. Izan ere, sustatu nahi duzuena edo sustatu nahi dutena kotxearen erabilera areagotzea da. Getxostarrak hondartzara edo hondartzetara autoz joatea edo behintzat hori egiteko inolako zailtasunek ez izatea. Si en otras ocasiones estábamos debatiendo... Bai, esaten ari ginen neurriak jarri behar direla gure udalerrian autoz erabiltzeko, hori egin izan dugu. Hondartzara joateko, alderdi popularra doa, eta inoiz baino popularrago eta populistago autoentzako aparkalekoak bikoiztea proposatu du. Mugikortasun jasangarria deitzen dugunaren kontrako norabidean. Guk defendatzen duen dugun ereduarekin, ez behintzat biziketari edo oinezkoari lehentasuna ematearekin. Aurretik, uste dugu, eta hemen entzun dugun bezala, udalak baditu herrian egitekoak. Mugikortasun eredu berria esartzeko plana, bai jasangarria eta jendartean osasuna sustatzen duen adibidez. Ez dugu ulertzen zergaitik ez den proposatu, edo alderdi popularrak ez duen proposatu bidegorri sarea osatzea, herriko hondartzetara segurtasunez joateko, edo adibidez espaloiak handitza, paseo osasungarriak egiteko edo izateko. Beraz, argi geratu da zein den gure jarrera mozioaren aurrean. Eskerrik asko, Ocio Anderea. Bai, eskerrik asko, alkate Anderea. Egunon guztioi. Hiri askok COVID-19 pandemia zehar neurri espezifikoak hartu zituzten oinezkoentzako lekua irabazteko eta urruntze soziala sustatzeko.
Ildo horretan, Getxoko udalak ekimen iraunkorrak hartu zituen. Hala nola, kale batzuetan trafikoa ixtea edo oinezkoentzako eta txirrindularientzako bideak zabaltzea. Sekulako arrakasta izanik herritarren artean. La zona de Eriaga fue Mariano Ereaga ingurua izan zen, jendeak gehien erabili izan zuena kirola egiteko, gozatzeko, paseatzeko eta horregatik erabaki genuen trafikoa moztea biribilgune hoien artean, Igeretxe hoteletik kirol portura bitartean, Areetarako noranzkoan. Egia da, hasiera batean behin-behineko neurria izan zela, baina oso arrakastatsua izan zen, eta gaur egun bertan dagoen espaloia txiki geratzen da guraldiona dagoen egun askotan. Horren ondorioz, aparkaleku bihurtu nahi duzuen espazioa jada herritarrek erabiltzeko da. Espazio hori irabazi egin zaio ibilgailu partikularrari. Gainera, klima aldaketa hementxe dago zalantzari gabe, eta beraz tokiko politikak egin behar ditugu klima aldaketaren aurka borrokatzeko. Beraz, orain ezin dugun egin da atzera egin, eta ibilgailu gehiagorentzako tokia jarri, inguru horretan. Kontua, hain zuzen ere, berotegi efektuko gas isurpenak murriztea da gure udalerrian. Zuek proposatzen duzuen neurriarekin kontrakoa lortuko litzateke. Inguru hori, gaur egun, mugikortasun lerro guztietan sartzen da. Garraio publikoa dago bertaraino. Bizkaibus dago, 34-11, 34-51 lineak, metroaren 3 geralekuak ere badira. Algortago bela eta neguri urruntxoago geratzen dira, baina hortxe daude. Oinez ere joan gaitezke, igogailuak daude, espaloiak daude, bizikletaz ere joan gaitezke, gainera kotxez ere joan gaitezke eta kostalde osoan zehar aparkatzeko lekua dago. Beraz, gaur egun Ereaga hondartzaren inguru horretara joateko mugikortasun beharrak eta irisgarritasun beharrak errespetatzen dira jada. Horregatik, guztiagatik, zuen mozioaren kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Nosotros sabíamos que el cambio... Eskerrik asko alkate Andrea, guk genekien Ereaga inguruan trafikoaren noranzkoa aldatzea ona izango zela, eta hain zuzen ere bere garaian udalari iritsi zitzaion Leberren txostenura, eta guk Manuel Gainzaren aparkalekuarekin bagenekien, arazo handi bat, konponduko genuela, eta horregatik urteak eramatzan proposatzen. Orain mesedetako parkina egingo da, eta badakigu arrakastatsua izango dela oso. Eta EAJ-tik bozeramaileak esan digunez, hainbat aukera daude hondartzaraino joateko. Bizikletaz, autobusez, oinez, ondo, baina guk uste dugu aparkaleku falta dagoela. Eta klimaldaketa hitz egiten dugunean, asko sokerragoa da, ibilgailuak ataskatuta eta bueltaka egotea aparkaleku bila. Izan ere, Ereagak hondartzara jende asko ibilgailu pribatuan dago. Eta, arina aparkatzeko aukera ematen bazaie, horrek klimaldaketaren aurka borrokatzen laguntzen digu baita. Eta, Elkarrekin Podemos eta EH Bilduk esan dute gure eredua bestelakoa dela, baina gure hiri eredua, mugikortasun askean oinarritua da. Herritarrek aukera desatela nola joango diren toki desberdinetara. Bizikletaz joatean nahi badute, beti bidegorri sarea babestuko dugu. Aparkalekuak ere bermatzen diren bitartean. Eta bidegorriak konektatuta dauden bitartean. Hiri autobusaren alde ere egin izan dugu, eta akordio batera iritsi gara legegintzaldi honetan hiri autobusa martxan jartzeko. Hori oso mesedegarria izango da, gure herritarrentzat. Alderdi Popularrak eskatuta egin zen, azkenean egingo da. Horregatik proposatzen dugu baita ere jendeak oinez joan nahi badu donora, egin dezala, igogailuak daudelako eta gure mugikortasun ereduan hori barne hartzen dugu. Arrigunaga ingurura ere joateko, arrapala mekanikoen kasu hor daukagu, neguri ere moan ere baita ere, baina guk aparkalekuak ere proposatu ditugu horregatik Aizkorrin, mesedetan, eta orain Ereagan. Esan bezala, obra txiki bat eginda hobekuntza handia etorko litzateke gure herrirako. Uste dugu proposamen ona dela, eta trafikoaren noranzkoa aldatzea erabaki ona izan zen bezalase, hau ere proposamen ona dela uste dugu. Eta oro har uste dugu behin-behineko izan zena, behin betiko izan behar dela. Eta
74 aparkaleku berri ematea, hobekuntza handia litzateke guztiontzat. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek, Benito jauna. Sí, unos ligeros comentarios. Bai, labur. El primero decía el portavoz. Lehenik eta behin, Alderdi Popularraren bozera mailak esan du bere hiri eredua askatasunean oinarritzen dela. Hondartzara joateko askatasuna, askatasun eredu horrek zer dakar? Udalak bermatu beharko duela 74 aparkaleku gehiago daudela eta dirua gastatu beharko dugu. Inork ez du esan kotxez joan ezin danik eremu horretara, baina 70 aparkaleku gehiago jartzea ere inguruan ez da beharrezkoa, hori ze da guk esan duguna. Bigarrenik, berriro esan da klimaldaketaren aurka egitea dela, ataskoak ekiditea, kotxa bueltak egotea aparkaleku bila. Nik uste dut Alderdi Popularren argumentu horrek ez duela zertarako balio. Eta beti erabiltzen dute beraien neurri guztiak defendatzeko eta errepidetan auto gehiago izateko. Argumentu horrek zentzua izan dezake txandakako aparkaleko ari garenean, edo hirigunez ari garenean, edo eskualdetako hiriburuez, edo urrun geratzen diren udalerriez, konexio txarrak dituzten, zentzu horretan, garraio publikoz joan ezin bagara, bai egia da, bermatu behar dela, ibilgailu pribatuz joateko aukera izatea, eta inguru horietan aparkaleko egon behar dela, baina horrek ez du balio hondartza baten kasurako. Hondartza hori, hain zuzen ere, ia getxo erdigunean dago, eta oso ondo komunikatuta dago garraio publiko bidez, metroa, autobusak, ziurrenik getxobus bat ere izango dugu, hondartzara joateko, oinez joan gaitezke, bizikletaz, hainbat modutara. Beraz, gure helburua, kotxak bertan bueltaka ez ibiltzea bada, ez ditugu 70 aparkaleku gehiago sartuko. Berriro diot, nire ustez, bertatik oinez ibiltzen garenon artetik, inork ez du pasiatzen amaitu nahi aparkaleku baten erdian. Nik uste hori ez dela ona ingururako eta ez dela egokia ez da oinezkoentzako edo txirrindularientzako, zein inguru horren aiziarako. Gure ustez, momentu honetan proiektu bat planteatu behar da, eremu berde hori berreskuratzeko, batez ere, txirrindulariak eta oinezkoak erdigunean jarrita. Eskerrik asko, beste norbaitek, ez, beraz, bozketara basatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularrarena, kontrakoak, Elkarrekin Podemos, PSE Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta EH Bildukoak ditugu. Eta honez beste 26. puntura pasatuko ginateke. EH Udal taldearen mozioa tokiko merkataritza indartzeko herri kontsumoko zirkuitu itxi bat sortzeari buruzkoa. Ordainketa sistema berrien bidez. Txartel Getxostarra. Rodríguez jauna. Jakina da tokiko merkataritza gainbeheran dagoela. Arrazoiak ugariak dira. Esaterako internet bidezko salerozketen indartzea, merkatalgune handien zorrera, ohituren aldaketa edo krisi ekonomikoa. Baina ondorio bat eta bakarra da. Herrietako denda txikiak ixten ari dira. Auzoak basamortu bilakatuz eta herrian bertan sortutako lanpostuak alduz. Arazoaren larritasuna ezin dugu eskutatu, ondorioak arlo askotan pairetzen ditugulako. Getxon sortzen den aberastasuna galtzen ari gara. Arlo ekonomikoan zerga bidez udaletzea jasotzen duena, getxostarrek soldatapeko lanaren bidez eskuratzen dutena, arlo sozialean dendek sortzen duten bizitzak ematen duen ongizatea eta honi lotuta hutsik ez dauden kaleak ematen duten segurtasuna. Honen aurrean tokiko merkataritzari lotutako ordainketa sistema berri baten ezarpena proposatzen dugu. Ordainketa sistema hau beharrezkoa ikusten baitugu gure herriaren ekonomiaren garapenean. Asmoa da tokiko txanponaren filosofiaren ezaugarriekin ordainketa sistema berria ezartzea, egun garatua dagoena, adibidez ekilurrek bultzatzen duena. Sistema udalak bultzatzea nahi dugu. Hernanin ari dira horrekin, Bilbon edo Bristolen ere bai. Bristolekoa funtzionatzen duen eredua da.
abia gaitezen gu ere. Udalak boterea eta indarra duka horrelako ekimenak martxan jartzeko. Tokiko merkataritza sustatzeko bide interesgarria izan daiteke. Eta aldi berean Getxotarron artean komunitate sentimendua indartzeko bide bat. Herri eta komunitate bezala eta ekonomikoki aurrera egiteko aukera ezin hobea ikusten dugu. Getxostar txartela da proiektu honi eman diogun izena, baina txartelitzak ez dio zuzenean txartel fisikoari egiten erreferentzia, ordainketa sistema propioari baizik. Getxoko bizuna bezalako sistema bat. Bai, Getxoko denda txikiei, bai eroslei mesede egingo diena. Argi dagoena da formula magikorik ez dagoela, eta beraz, 3 urtetan garatu behar den proiektu piloto bat proposatzen ari gara. Zalantzarik gabe horrelako proiektu batean, udalaren babesa izatea ezinbestekoa da sinesgarritasuna eta indarra emoteko. Hori dela eta, Getxoko osoko bilkurak hurrengoa eskatzen dio udal gobernuari. Ekilurrekin harremana ezarri eta proiektuaren bideragarritasuna aztertuko duen azterketa egin. Ondoren, oztopoak identifikatu eta eginditzeko bideak proposatuz. Dendariekin harremanetan jarri proiektuaren inguruko lanbilerak eginez, bide berdinetik proiektuaren jarraipena batzorde osatuko da. Bertan, teknikariak eta sinatzaileon ordezkari bana egongo da. Batzorde honen lana teknikoa izango da. 2025 urteetako aurrekontuetan 1.000 euro gorde proiektu abian jartzeko eta publizitate kanpaina plana sortzeko. Bueno, berez, proiektu hau ez da berria, behin da berriro aurkeztu izan dugu, eta zerbait egin arte ez gara nekatuko proiektua aurkezten. Aurkeztu izan dugu bai pleno honetan, aurkeztu izan dugu bai aurrekontuen negoziazio marko desberdinetan, eta komentatu izan dugu, baina ezin izan dugu aurkeztu, inork ez digulako horrelako aukerarik emon, komentatu izan dugu baitare merkataritza foroetan. Funtsean, sistema erreza da, ordainketa sistema bat, baina sistema horrek hainbat hobekuntza dakar. Batetik, ahalbidetzen gaitu merkataritza eredu zehatz bat ezartzeko, sostengarria dana, tokikoa eta hurbilekoa. Bestalde, sistemak eragin dezake baita ere merkatarien arteko elkarlana areagotzea. Eta sistemak ere eragin dezake baita ere herritarren pertenentzia edo komunitate sentimendua areagotzea eta horrek ere indarra emango die merkatariei. Guk aipatu dugu ekibur sistema, horren harira ezagutzen dugun sistema dalako, Hernanin abian jarri dalako eta gu baino txikiagoa den herri batean iaz 1.200.000 euro mobilizatu zituena, eta bestalde Ekilur kooperatiba da, Ekilur sistema Eusko Jaurlaritzarekin elkarlanean ari da, eta Ekilur sistemak ere iaz jaso zituen Eusko Jaurlaritzak ematen dituen kontsumo sarian. Beraz, iruditzen zitzaigun, ekimen interesgarria izan ziteke, edo abia puntu interesgarria izan zitekela, baina ez du zertan izan behar Ekilur sistema. Funtsean proposatzen dugun sistema baizik, edo horren inguruko sistema baizik. Egiten duguna da, ez da horren beste garrantzitsua mozioa onartzea edo ez onartzea, horretan ez dugu sinismen handirik, egiten duguna da elkarlanerako gonbite bat, behin da berriro egin dugu eta segituko dugu egiten. Eta hori da gure asmoa. Batzutan edo aurreko urteetan arraskatzuak izan diren ekimenak egunez dira eraginkorrak, eta hori ikusten ari gara, eta horretan azken batzordean ere nahiko adostasuna jarri gendun. Beraz, eta inork ez daukanez zein izango den irtenbidearen giltza, baina saiatu behar gara ekimen desberdinak egiten eta ez beti egin duguna. Decía, por resumir, al final, lo que proponemos es un sistema... Laburtuz azkenean, merkataritza sistema itxi bat proposatzen dugu. Eta horrela, ez dugu udalerritik kanpo erosi beharko barruan baizik bertako merkataritzara joaz. Gainera, dirulaguntzek ere, behar bada, herrian bertan inbertitu beharko dira. Getxo bonoekin aurrezten dugun hori, ez dezagun Amazonen edo artean erabili, ez hori da, proposatzen ari garen honen zentzua. Alde batetik,
dendak beraien artean harreman bat izan dezaten bultzatzen dute, gero atxikipen sentimendu bat ere sortzen du herritarrengan eta horrek, abantaila kompetitibo bat ekartzen die, dendei uste dugu posible dela hau egitea, ez da azken irtenbidea izango, inok ez dauka azken irtenbiderik, baina, lehen arrakastatsuak izan diren neurri batzuk, ja ez dira eraginkorrak eta beste batzuk bilatu beharko dira. Ekilur, aipatu dugu ezagutzen ditugulako, Eusko Jaurlaritzarekin lan egiten dutelako, sariak jaso dituztelako, kontsumo sarietan, eta gurea baino txikiagoa da, udalerri batean Hernanin, joan den urtean, 1.200.000 euro mugitu zituelako. Ez soilik udalak dirua jartzen zuelako, baizik eta kolaborazio publiko-pribatua areagotu egin zelako. Beraz, mozioak aurrera egitea doez, ez zaigu hainbeste ajola. Ajola zaigu elkarlanerako bide hori ematea, ez? Eta gure gune eroso horretatik ateratzea, ekonomia kontuetan, bestelako alternatibak bilatzea, ze betiko horrek ez du funtzionatzen, gauzeko okerrera egin dutelako, eta betiko horrek funtzionatzen ez badu, gauza ezberdinekin behar ditugulako, eta denon artean egiten baldin baditugu, erraza egingo ditugu, eta hori da, auzia. Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Etengabe hitz egiten dugu, udalbatza honetan, tokiko merkataritzak daukan egoera zailaz, estarritzekoa hori horrela baita. Hemen aipatzen dira online gero eta gehiago erosten dela, merkataritzagune handia gero eta gehiago direla, eta nik honak nahi nuke aurreko udalbatzako auzi bat. Uste dut gauzak argia saldu behar dira. Zergatik erosten duen jendeak online edo interneten insolidarioa delako? Ez. Erraztasun asko eskaintzen direlako, salnerri basuak eta bar. Hor leia desleial bat dago plataforma horietan. Eta hori kontuan hartu behar da. Plataforma digital horiek zer gautxia gordaintzen dituzte, ingurumen neurriak ez dituzte betetzen, ekoizpenekuetan, eta azkenean esplotazioa dago lan baldintzei dagokionez hor oinarrian. Beraz, leia deslaiala aipatu egin behar da plataforma hori buruz hitz egiten dugunean. Tokiko merkataritza besteari dagokionez, hori erronka handia da udalerritik harago doana, baina jakina bertatik ere lan egin dezakegu, lan asko egin dezakegu. Hemen egiten diren proposamenen ildotik guk mozioaren alde egingo dugu, Euskal Herria Bilduren mozioa onartuko dugu, tokiko txanpon bat edo moneta bat abian jartzeko. Ados gaude, ekilurren bidez egitearekin lan hori, eskarmetu bat badaukatelako, eta eskarmentu hori positiboa baikorra izan delako, ona izan delako. 2021ean Bilboko udalean proposatu zen ekilurrekin lan egitea eta bertan aurrera atera zen, onetsi zen eta aurrera atera zen. Hala ere, esperientzia nagusia, gure inguruan, Hernanikoa da, EH Bilduko bozeramaileak esan duen bezala. 29 bat egin zuten Hernanin, bertako 29 dendak, baina Hernanin 110 izan ziren, askoz txikiagoa izanik ere udalerri hori. Hor diru laguntzak ziren oinarri eta €1.000.000 iritsi ziren 11 hilabetean ekilurren plataformatik egindako transakzioen bidez. Beraz, onuragarri ikusten dugu, ze alde batetik tokiko ekonomia jasangarria sustatzen da, tokiko sareak sortzen dira, ehuntzen dira,
fomenta también que consumamos más eta bestalde, de los barrios. bertako dendetan eta tabernetan konsumitzea ekartzen du, eta gutxiago merkataritza gune handietan edo internet bidez. De promoción económica, pues se persigue para... Eta hori ekonomia sustapenaren arloan sustatzen detildo bat da. Jakina, uste dugu, bueno, lan xea egin beharko dela kasu honetan, eta egin behar dela lan hori, hasteko ekilurrekin harremanetan jarri eta lan egin beharko da, baita jada abian daukaten udalekin ere, eta nola ez, tokiko dendekin eta tabernekin eta bar, hitz egin beharko da, dauzkagun foroetan, eta getxoko konsumitzaile elkartekin ere bai. Getxo bonoak aipatu dira, eta esan izan dugu horrek bere goia joko duela laster, horregatik etzaigu aukera txarra iduitzen hau, hori ordezkatzeko. Beraz, proposamen honen alde gaude, eta uste dugu komeni dela udal hau hori jorratzen hastea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Gonzalo jauna. Gracias, alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Este tipo de sistemas de pago a través de una moneda ordainketa sistema hauek inbertsio handi bat ekar dezakete eta etekin ekonomikoak ez daude bermatuta. Beraz, azterlan sakon bat egin beharko da eta bestelako alternatiba batzuk aurkitzea etekin seguro guakarriko dutenak. Ze azken batean, horrelako zerbait abian jartzeko, bertakoek bat egin beharko dute, zentzu bat ikusi beharko dute. Parte hartze aktiboa sustatu beharko da, bertako erabiltzaileena, baina baita dendariena eta bar. Konsensurik ez baldin badago, dostasunik ez baldin badago, orduan eraginkortasuna ez da ziurtatuko. Gainera kasu honetan logistika bat beharko da, azpiegitura bat, alderdi tekniko landu beharko da, ikusi beharko da egingarria den ala ez, eta erronkei alde egiteko modu bat aurkitu beharko da. Kontuan eduki beharreko faktore batzuk ere daude EH Bilduren mozioan ikusten diren horietatik, edo aipatu diren horietatik, Hernani aipatzen da Bristol ere bai. Beraz, faktore horiek hauek izango liratzeteke. Txartelean egitean diru sarrerari dagokionez erabiltzen ez baldin bada, orduan debaluazio bat etorriko da hortik, zirkuituan erabiltzen ez baldin bada. Eta oksidazio hori egiteko konsumo handiagoa izango da ohikoan gertatzen den baino. Bestalde, adinekoen artean, uko egitea etor daiteke ez, bestelako txartelekin gertatzen den bezala. Bristolen kasuan moneta fisiko baten alde egin zuten. Bestalde, diru laguntza bate beharko da udalaren aldetik, Hernanikoaren kasuan uste dute 10%koan dela, eta han 20.000 biztain ditugu. Hemen Getxon 330.000 eurotik gorako izango litzateke laguntza. Beraz, guk emozionen aurka egingo dugu, baina azterlan bate abian jarri nahi dugu ikusteko, interesa duten horiek interesik duten benetan tokiko merkataritzaren alde egiteko. Aurreko batzordetan ere aipatu dugu, alegia, paradoxa batzuk ikusten ditu. Alde batetik Getxo bono kritikatzen dugu, bestalde, arrakastatsua da, arrakastatsua izan du iraganean, oraindik ere badu. Foroetara jotzen dugunean, zenbaitetan entzun beharko dugu, hori ezin dugula alde batera utzi, ni ados nago Elkarrekin Podemosekin eta EH Bildurekin esaterakoan, hitz egin beharra daukagula, bestelako formula batzuk aurkitu beharko ditugula tokiko merkataritzaren alde egiteko. Eta
getxo bono eraginkortasuna galtzen ari baldin bada, edo modu ez egokien erabiltzen ari baldin badira, herritarrak eta baita dendek ere, hitz egin beharko dugu, adostasun batera heldu beharko dugu, formula egokiago bat aurkitzeko. Bati bat tokiko merkataritzarentzat. Hernanin uste dut apostuak funtzionatu duela, baina ez dauzkagu askoz adibide gehiago. Ez dago formula magikorik, ez formulak probatu egin behar dira, kontrastatu egin behar dira, eta udalerri bakarra izateak zalantzaz sortzen dizkigu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, González del Valle Andrea. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Interneten erosketaren ondorioz ez dago zalantzari tokiko dendek bera egin dutela. Eta horrela, udalerria uzten joan da, eta orduan arriskuak handitu egin dira. Lehenago zerbait egin beharra zegoen horri buruz. Orain, irtenbideak aurkitu behar ditugu. Zue proposatzen dituzuenak ekilurrenak dira, eta nahi duzue hori mendik sustatzea. Azteko arraro egiten zait, merkataritza itxiaz hitz egiten dugunean, bere egoitza Bilbon eukitzea, eta ez Getxon bertan egon beharko luke, horrela bai komunitate sentimendu hori indartuko ditzateke. Bigarrenik, adibide jartzen duzue Bristol. Duela 12 urte jarri zuen abiantokiko monetak. Badakigu, hango eredua oso ezberdina dela gurearen aldean. Ze kale gutxi batzuetan konzentratzen da guztia, ordutegiak zabalak dira, baita igandetan ere. Eta hemen esaten zaigu, modu ezberdinean ekin beharko geniokela horrelako zerbaiti. Bristolen, Inglaterran, dendarik ez dago erdigunean, jende asko kanpoan bizi da, udalerritik kanpo bizi da, eta horregatik gutxi daude erdigunean. Gero beste eredu bat Hernani da. Baina zergatik Hernanin 10 euroko ekarpen bat egin behar da, eta hemen 50 proposatzen dituzuenak, eta gero gainera bestelako ekarpenak hilero. Hor, gizarte eraginkortasunen araberako indiz bat kontuan hartu beharko litzateke. Ez dakizte penalizazio egongo liatekeen, eraginkortasun soziala zein dener, ez dakit nork erabaki duen. Beraz, izun bat jasoko nuke, kasu horretan, ez da? Alderdi sozialistak esan dagoarekin bat nator. Uste du konsumismoa ekar dezakela sistema honek, ez? Berosteagatik erostea, besterik gabe. Zuek egondo ikusi duzue 1.200.000 euro mugitu izana Hernanin, beraiek ez dute horrela ulertu, ez? Ez dute hain positibo ikusi, ez? Kopuru hori. Laugarrenik, kooperatiba proposatzen duzue. Leialtasuna bermatzeko, baino horrek esan nahi du ez duzuela, bertako merkataritza oso ondo ulertzen edo ezagutzen. Hori, zenbaitek jada eginda dauka. Beren borondatez, aurreratuenak izan dira gainera. Lortu baitute, ez soilik beraien bezeroei eustea, baizik eta bezeria handitzea. Gainera, getxobonoak jada martxan daude, getxon, urteak daramatzate, abian, eta egia da, berrikusi beharko direla, eta hor zentratu behar ditugu gure alegin guztiak, eta hori aberastu behar dugu gure proposamenekin. Bestalde, 100.000 euroko kanpaina proposatzen duzu, baina zergatik ez inbertitu hori gure merkatariei begirako kanpaina bat antolatuz. Labur bilduta, plan estrategiko baldin badaukagu merkataritzara begira, baita bono sistema bat ere, ez dut uste 3. bide bat behar dugunik, ez du ezer berrik ekarriko denbora, xautu besterik ez dutu egingo. Eta ez daukagu
ezin dugu hori egin behar, eta gainera, nasketa besterik ez du ekarriko kontra, aurka bozkatuko dugu beraz. Eskerrik asko. Hitza jauna. Egunon guztioi, Bilduk aurkeztatuko proposamena eta azaldutako jarrera ezberdinak entzun ondoren, queríamos comentar que sí, el modelo Equilur, el que se ha nombrado. Aipatu nahi genuke, Equilur ereduri interesgarria izan liteke Ernarien kasuan adibidez, baina hemen aipatu den bezala ez dugu beste kasurik. Bilbon zeozer eginda, zerbait eginda, horrelako tokiko monetara biliz, baino ez dugu bestalako adibiderik ezagutzen, ez daukagu zerekin alderatu. Gainera, aipatu nahi dut ereduri aurrera emateko merkatarien implikazioa beharko lukela baita elkarteena ere, eta ez dugu uste hori egon badagoenik. Ze udalbatza honetaz gain, batzordeak ere badauzkagu, foroak ere bai, eta ez dugu horrelakorik ikusi. Jakina ez da bai da, foro horietan zabaldu daiteke ikusteko sektorea zertan den, ze azkenean berari eraingo dio, eta horrelako ereduetan implikatuen dagoena ura da ikusteko, ea ados dauden ala ez getxolaneko zinegotziarekin, ados dagoen ala ez, beti leialtasunaren alde egiten dugu, entzun dugu EH Bilduren proposamen hori, baina ikusi dugu, zabalik dagoela baita bestelako eredu batzuetara, eredu digitala, zenolako txartela, eta bar. Esango nuke perko baten aurrean gaudenez, hau dela unea egoera zein den aztertzeko, eta eztabaida hori ireki beharko dela, baina sektorea beti kontuan izan da, eta baita herritarrak ere haiei entzun behar diegu, dauzkagun foro guztietan, gero hori guztia aurrekontuetara eramateko azken batean aukeratzen den eredu hori lantzeko. Jarrera mozioaren proposamena aurkakoa da. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Benito jauna. Ez, parkatu, Rodríguez jauna bai. Bueno, ya he dicho que no pretendía abrir un debate. Bai, nik ez dut hemen eztabaida politiko bat zabaldu nahi, baina gauza batzuk esan behar ditut. Es cierto que solo existe el modelo de Bristol. Las monedas locales están... Ez dago soilik Bristoleko eredua, Suitzan ere badaude, 15-20 milioi euro mugitzen ditu, baita mailegu leunak erabilizita bar, baina, eredua behar bali dituzue, ekarriko ditugu, liburuak ere idatzi dira, gaiari buruz. El Partido Popular es que decirle, pero luego ha coincidido algo con el Gero, alderdi popularrak bat egin du, edo adierazi du ez duela ondo irakurri. Eginez, bide berdinetatik proiektuaren jarraipena batzordea osatuko da, berdin teknikariak eta, si ya dice la moción que hay que trabajar con los comerciantes. Entonces, decir que se vota que no porque hay que trabajar con los comerciantes, pues no le... Orduan, esatea, ezkoa izango dala sektorerekin ez dalako hitz egin, horrek ez du zentzurik eta kafkiano ere izan da parte hartzean, baina interesatzen zaita alderdi sozialistari erantzutea bi daturekin hasteko. Honek ez du esan nahi getxo bono alde batera utziko genukenik, ez? Barne hartu dezake. Baina zuk datu bat eman duzu, 105.000 inbertsioarekin, 1.200.000 euro mugitu direla. 750.000 mugizatu daiteke hemen getxon? Ez, hobeto esan da, hori da bonuen datua. 3 biderkatzen da udalaren inbertsioa. Hori da datua. Gero aukerak edo zailtasun teknologikoak. Equilur, aipatzen baldin badugu da kooperatiba horrek urteak daramatzalako lanean. Eta zailtasunei irtenbide bat aurkitu diete.
Zergatik aipatzen dugu Hernani? Modu ezberdinean implementatu delako. Bilbon, adibidez, udalak eman du irtenbide bat implementaziorako. Aldiz, Hernanin, udalak Ekilurrekin batera lan egin du denbora asko eman dio zailtasun juridiko teknikoei erantzun bat eman alizateko. Ekilurrek hori dena eginda dauka, teknologikoki eginda dago, eta inbertsio bat Ekilur komunitate bat abian jartzeko, alde batera utzita publizitate kanpainak, 2.000-3.000 euro, hori da kopurua, komunitatea teknologikoki martxan jartzeko. Gero publizitateak guk proposatu ditugu 1.000 euro, hori ez da horrela, ondo irakurri behar dira mozioa. 1.000 euro proiektua abian jartzeko, eta jakina publizitatea beharrezkoa izango da, baina ez dira 1.000 publizitaterako. Oksidazioa. Bai, konsumora nahi dugu zirkuitua, ez da dirua eukitzea, besterik gabe eukitzarren, ez hori mugitzea da helburua. Ze horri esker, jasangarritasuna bideratuko da dendetatik. Oksidazioa ja tasatuta dago 0 kilometrea. Cuestiones sociales se siguen poniendo en marcha. Entonces, leamos bien las cosas. Irakurri ondo gauza, kritikatu aurretik garrantzitsua da. Eta gero kritikatuko ditugu. Beste norbaitek? Bai. Sí, gracias, señora. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, gauza bakarra esan nahi nuen, lehenik eta behin, ez zait bidezkoa iruditzen esatea esperientzia gutxi ditugula, izan ere Hernani eta Bilbo ditugu, adibide gisa. Eta hain zuzen ere, EH Bildutik esan duten bezala, beste herrialde askotan baditugu bestelako adibideak, eta horrelakoak azken finean aztertu beharko genituzke. Kontutan izan gainera, Hernanik eta Bilbo askoz esperientzia gutxiago zituztela eredu guk baino. Horregatik neurri berriak hartu beharko genituzke, baina horretarako hain zuzen ere aldez aurreko azterlana egin behar da, baina, borondate politikoa ere behar da. Ikusteko sistemak nola funtzionatzen duen, eta hori hain zuzen ere bat dator, buruan izan ditzakegun proposamen guztietarako, eta ez bakarrik tokiko merkataritzarako. Besterik gabe, eskerrak eman nahi dizkizuet, ekonomi sustapenerako zinegotziari esan du esate baterako aztertuko dituela proposamen guztiak, eta gu beti ikusi dugu horretarako prest daudela eta eskertzen dugu, eta bai interesgarria iruditzen zait, mozioa babestuko ez baduzue ere, azterlana egitea, azken finean, proposamen hau eta antzekoak aztertzea, ikusteko zein izango litzateken hoberen funtzionatuko lukena, baina bukatzeko, Ekilurre kooperatibari aitormen bat egin nahi diot baita, izugarrizko lana egiten baitute, orain sistema hau eskaini ahal izateko, ez da, konfiantza guztiz. Eskerrik asko, beste norbaitek? González jauna. Gracias. Eskerrik asko, alkate Andrea, beste bi gauza puntualizatzearren baino ez. Urtarrilean eta aurreko hilabeteetan egindako gastuak ez dira 700.000 euroko kanpainak, ez dira zenbateko hoiek. Beste kontu bat, askotan Bilbo aipatzen da. Eta kostatu zaite referentziak aurkitzea? Bilbon izandako esperientziaren inguruan. Hemen esan duzue, 39 saltoki parte hartu dutela Bilbon, baina nik uste dut ez duela funtzionatu edo zerbait gaizki atera dela. Beraz, Bilbori egindako referentzia horretan, Hernanirekin geratu beharko gara, baina egia da esperientzia gutxi dela horretan sartzeko moduan. Niri berez ez zait oso interesgarria iruditzen.
yo creo que puede haber otras fórmulas de fidelización. Eta uste dut beste fidelizazio formula batzuk egon daitezkeela, hoiek landu behar ditugula, Llegamos a algo que, bueno, pues eta ea, getxobono o algo nuevo. zerbaitetara heltzen garen, getxobono bat behar bada, lan egin beharko dugu, martxan jarri, guazen egitera. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Urkitza jauna. Sí, bueno, sí, corregir que Bai. sí que tiene una bonificación situ del 33, a ver. Getxobonoak 23ko portzentaia izan zuen, milioi euro bat. Milioi bat eurotik gorakoa eta 300 komertzio baino gehiago apuntatzen dira edizio hauetara. Por eso digo que aparte habría que hablar. Horregatik esaten dut, foroetan hitz egin beharko dugula, tresna berrien inguruan. Sektorea eroso sentitu behar da. Beraiek esan behar dute zertarako prest dauden. Eta zentzu horretan horregongo gara. Berriro diot, milioi bat eurotik gora edizio bakoitzean, establecimientos en cada edición. eta 300 establezimendu edizio bakoitzean. Zaila da, arrakasta handiagoa izatea. El éxito es rotundo. Baina arrakasta izugarria da. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontrakoak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste 27. puntura pasatuko ginateke. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udal taldeen mozio bateratua, Euskadiko kaleratzeak estopen mozioa, jenderik gabeko etxebizitzen kanonari buruzkoa. Zeinek Larrakotxeak, Anderea, nahi duzunean. Bai, eskerrik asko egun on guztioi. Udalerriek hutsik dauden etxebizitzei OHZ-etan errekarguak aplikatzeko aukera maiatzaren 18ko 4/2016 foru arauaren 10.9 artikuluan agertzen da. Jenderik gabeko etxebizitza mobilizatzeko tresna eraginkorra izan zitekeena, oro har, diru bilketarako erabili da, etxebizitza mobilizatzeko baino gehiago. Errekarguari buruzko arauaren idazketak, ia eduki guztia udal bakoitzaren esku uzten zuen, eta ezen oinarritzen jenderik gabeko etxebizitzaren kontzeptuan. Baizik eta subjektu pasiboaren ohiko bizilekua ezen etxebizitzaren kontzeptuan. Horrela, jenderik gabeko etxebizitzaren definizioaren arazoa saizten zen. Eta horrek hainbeste arazo eta baliabide sortu ditu, harik eta konstituzio auzitegiak etxebizitzaren euskal legean jasotako definizioa baliozkotu zuen arte. Baina udalek araua aplikatzerakoan eta salbuespenak ezartzerakoan zuten askatasun horren ondorioz, udalek oso modu desberdinetan erabili zuten. Eta batzuek bizigarritasunik eza justifikatzen zuten salbuespenak ezartzen zituzten. Eta beste batzuek bigarren egoitzak ere zigortzen zituzten. Nekez jo baitaitezke mobilizagarritzat. 2015an Euskadiko etxebizitzaren legeak jenderik gabeko etxebizitzaren kontzeptua eta etxebizitzaren funtzio soziala definitu zituen. Eta era berean tresnak arautu zituen. Oraingoan bai, jenderik gabeko etxebizitzak mobilizatzeko eta etxebizitza horiek zigortzeko. Baina prozedura oso bat arautu zuen. Gerora, 149/2021 dekretuan garatua. Zeinak ezaugarri garrantzitsu batzuk baititu, OHZ-aren errekargutik bereiztea ahalbidetzen dutenak. Lehenik eta behin, askoz ere bermatzaileagoa da. Salbuespenak etxebizitza hutsik mantentzeko bidezko arrazoietan oinarritzen baitira. Jabeak etxebizitza mobilizatzen ez duenean bakarrik zigortzen da, ez duelako nahi. Beraz, kanona nahita esko alokairua edo desjabetzea bezalako neurrien azken aplikazioan aplikatzen da jabeak horiek ezartzea onartzen duelako. Izan ere, prozedura osoan zehar, bigarren etxebizitzak barne hartzen dituzten salbuespen gaituekin eta jabeari penalizazioak saihesteko dituen aukerak azaltzeko entzunaldi izapidearekin, azkenean aplikatzen badira jabeak onartzen dituelako da. Bigarrenik ez du diru bilketarako izaera zehaztu gabea, errekargua bezala. Izan ere, kanonaren bidez bildutakoak argi eta garbi adierazten du zertarako erabiliko den 57.1 artikuluan.
diru sarrerek udalaren lurzoru ondarea suskituko dutela esanez. Konstituzio auzitegiak bi tresnak batera erabiltzeko aukera eman du, eta kanonaren kasuan udalak ezartzen ez badu Eusko Jaurlaritzak modu subsidiarioan egin dezake. Etxebiden gaur egun alokairu soziala eskatzen duten 57.000 familia unitate baino gehiago daude erregistratuta. Eta etxebizitzaren euskal behatokiak berriki argitaratutako azterlan baten arabera, izen eman duten 10 unitatetatik ia 8 etxebizitza libre batean bizi dira. Baina etxebizitza sozial bat eskatzen dute diru sarrerak prekarioak direlako. 1.332 euroko bataz besteko diru sarrerak. Eta diru sarrera horien 40%, alokairuak ordaintzeko erabiltzen dute batez beste Euskadin. Gastu finkoak eta hornidurak kontuan hartu gabe. Era berean, unitate horietako asko alokairuko logeletan edo etxebizitza partekatuetan bizi dira. Eta oraindik ere diru sarrera prekariagoak dituzte. Hileko 1.000 eurotik gorakoak, gela bakoitzeko 340 euroko batez bestekoa ordaintzeko. Nabarmentzekoa da, halaber, eskatzaile horiek Euskadiko alokairu libreko etxebizitzen ia erdia okupatzen dutela. Beraz, etxebideko milaka unitate eskatzaile ezin dira independizatu eta gainerakoak oso egoera prekarioan bizi dira alokairu librean. Ia bizitegi bazterketan, logela edo bizitoki partekatuetan bizi direnen kasuan. Duela gutxi, 3 hiriburuetan eta Euskadiko udalerri handi askotan zona tenkatuak izendatzeko egin genuen kanpainan, agerian utzi genuen alokairuko etxebizitzen eskaintza hiriburuetan biltzen zela. Eta Euskadiko ia udalerri handi guztietan eskaintza hutsala zela premia zuten milaka familia horiei estaldura emateko. Euskal soziometroaren arabera, etxebizitza da Euskadiko herritarren kezka handienetako bat. Eta alokairu sozialeko etxebizitzen sustapena gutxienekoak izaten jarraitzen duenez, edo urte asko behar dituenez amaitzeko, alokairuko etxebizitzen eta prezio espekulatiboen eskazia horrek mozio horiek aurkezteko premia larrira garamatza. EAeko 3 hiriburuek eta udalerri handiek eskura dituzten bitarteko guztiak jar ditzaten. Pizgarrien bidez, zerga onurak, OHZ-aren hobariak edo birgaitzeko laguntzak, zein zergen bidez. Jenderik gabeko etxebizitzen kanona barne. Jenderik gabeko etxebizitza justifikaziorik gabe mobilizatzeko. Gaur egun, EAeko 100 udalerrik baino gehiago aplikatzen dituzte OHZ-aren errekarguak. Eta gutxik aplikatzen dute foru arauak baimendutako gehieneko zenbatekoa. Baina bakar batek ere ez du aplikatzen oraindik kanona zeina araututa dagoen bezala tresna mobilizatzaileagoa eta bidezkoagoa baita. Naiz eta esperientziak handitu egin lezakeen bidezko diren salbuespenen kopurua, OHZ-aren errekargua baino. Beraz, Getxoko udalaren osoko bilkurak udal gobernuari eskatzen dio ahalik eta lasterren abian jar ditzala eta nolanahi ere datozen 6 hilabeteetan Euskadiko etxebizitzaren legean eta ekainaren 8ko 159/2021 dekretuan jasotako jenderik gabeko etxebizitzarentzako kanona ezartzeko beharrezkoak diren izapideak eta alokairu libreko merkatua eta are gehiago alokairu soziala Eusko Jaurlaritzarekin lankidetzan bultzatzeko beharrezkoak diren neurri guztiak pizgarrikoak zein penalizaziokoak. Bueno, mozio hau ez da gurea, kaleratzeak estope kelarazi digu Elkarrekin Podemosi eta EH Bilduri eta zalantzari gabe udalbatza honetara ekartzea erabaki dugu. Egun hauetan estatuko etxebizitza legea denon ahotan dago, baina mozio honetan 2015ko Euskal Etxebizitza legea sari gara, hain zuzen ere lege honen 57. artikuluan ezartzen den etxe hutzen gaineko kanonari buruz. Neurria hau gurera ekarrita getxora, esango genuke nahiko aurreratuta daukagula prozesua, izan ere Euskal Herria Bildurekin 2016an sinatutako akordio bati esker, etxebizitza hutzen zentsoa eguneratu zen Getxon, erroldari gabeko etxeetatik haratago. Zentsonen arabera, 2017an 902 etxebizitza zeuden berehala alokagai jartzeko moduan. Egindako txosten horretan ere, hainbat neurri agertzen ziren, etxebizitzaren arazoa guztiz konpondu ez noski, baina horren bidean soluzio bide posible batzuk planteatzen ziren. Eta egia esan, zaila izan zaigu txosten honen ondorioi jarraipena egitea, izan ere honi buruz galdetu izan dugunean,
gobernu taldeak behin eta berriro esan digu, hornitzaileekin ari zela etxe bizitza hutsen zentzua findu nahian, eta datuen babeserako legea aitzakia bezala jartzen informaziorik ez emateko. Eta azkenean gauza batengatik edo bestearengatik, inolako pausurik ez. Beraz, 2017an utzik zeuden 902 etxe bizitza horiek gaur egun ez dakigu zehazki zenbat izango diren, baina merkatu arazteko saiakerarik ez dela egin nahiko argi daukagu. Beti esaten dugun bezala, neurri bakar batek ez du etxe bizitzaren problematika konponduko, baina bai arindu dezake. Izan ere, arazo erreal bat daukagu Getxon, etxe bizitza hutsak ditugu, 900 inguru etxe bizitza huts ditugu, eta herritarrak ditugu etxe bizitzarik gabe. Beraz, goazen gure esku dagoena egitera. Etxe bizitzak funtzio sozial bat bete behar du, etxe bizitzak pertsonak bertan bizitzeko balio behar du, eta horretarako aukerak egon behar dira. Horretarako etxeak eskuragarri egon behar dira. Horretarako hutsik dauden etxeak merkatura atera behar dira. Eta kontua da posible dugula, hau egiteko neurriak hartzea. Gure kompetentziek hainbat aukera ematen dizkigute neurri zehatzak aplikatzeko. Gaur kanonaren eztabaida ekarri dugu udalbatza honetara, uste dugulako neurri positibo bat izan daitekeela. Etxe bizitza hutsak izendatzea eta kanona ezartzearen prozedura ez da egun batetik bestera egiten, prozedura administratibo bat abiatzen da, zeinetan etxeen jabek ere parte hartzen duten. Eta prozedura honek gure ustez berme nahikoa ematen dio zentzuaren eguneratzeari eta baita jabei ere. Izan ere, gaur bertan erabakiko bagenu kanona aplikatzea, ez genuke etxe hutsen gaineko kanon hori kobratuko, gutxi gora bera, 2026 urtera arte. Etxe bizitza bat hutsik izendatzen denetik kanona aplikatzen denera arte, urte eta erdi inguru pasatu behar delako. Eta denbora tarte horretan, jabek alegazioak egin ditzakete, demostratzeko euren etxea ez dagoela hutsik, adibidez, hala baldin bada. Gure ustez, denbora tarte hau, urte eta erdikoa gutxienez, esan dudan bezala, aukera bezala baliatu daiteke, herritarrak informatzeko, pedagogia egiteko, merkatua mugiarazteko, jabeei aholkularitza emateko, eta bar. Azkenean, etxen jabeei behar dituzten bermeak ziurtatzeko planak egin beharko lirateke, hauek animatzeko, etxeak alokairuan jartzeko. Porque sí, hay que intervenir. Izan ere, bai, merkatuan esku hartu behar dago, noski, hala egiten estean, hain zuzen ere, merkatuari bakarrik autorregulatzen uzten diogunean, orduan dator espekulazioa, orduan egiten da negozioa, eta ez bizitza oinarrizko elementua da bizi proiektu duin bat izateko. Ditugu herrian hutsik eta bitartean herritarrak ditugu etxerik gabe. Benetan honek ez dauka inolako zentzurik. Eta gure kompetentzia propioak defendatzen baditugu, euskal legeen alde egiten badugu, aplikatu ditzagun. Ez du ezertarako balio, diskurtsoetan geratzeak, hitzak haizeak eramaten ditu, eta benetako konpromisoa ekintzek erakusten dute. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Benito jauna. Sí, gracias, señora. Eskerrik asko, alkate Andrea. Osoko bilkuroetan berriro etxe bizitzaren kontua dakargu. Stop Desahucios plataformak eskatuta hain zuzen ere, udal guztietan eztabaidatzen ari dira beraien eskutik mozio hau, posta elektroniko bidez helarazi digute, udalbatzako kide guztiei, eta azkenean Elkarrekin Podemos eta EH Bilduk erabaki dugu aurkeztea. Eztabaidatu alizateko hemen. Era berean etxe bizitzaz ari gara, badelako garaia, ez da azken finean Getxoztarren lehenengo kezka da, kezka nagusia da, eta esan dugu etxe bizitza baterako sarbidea izatea da kezka nagusia. Gainera, udal gobernua azken finean zero neurri hartu ditu zentzu horretan. Eta nik uste dut hori ez dela ona. EAJ eztabaida zaharretan, eztabaida politikoetan galtzen da. 1889ko foru abolizioan galtzen da, baina herritarrek
ze kezka dute. Baina maieran ezin dutela lokairu edo hipoteka ordaindu. Baina EAJ eztabaida horietan galtzen den bitartean, zer bermatzen ari gara? Urte gehiago igaroko direla, ezer esan gabe etxe bizitza arloan, ezer egin gabe. Izan ere, osoko bilkura honetan askotan salatu izan dugun bezalaze, apo azaratako udal gobernu hau zer egiten ari da. Beste bi neurri baino ez da hartzen ari. Etxe bizitza arloan, alokabiderekin sinatutako hitzarmena daukagu, errenta handiago ematen diena jabeei, eta diru laguntza batzuk alokairu ordaintzen laguntzeko. Jabeen boltsikoan bukatzen du diru horrek, Eta, ez dira bere horretan oso osorik gastatu. Beraz, batzuei eta bestei asko gustatzen zaie etxe bizitza legearen inguruan aritzea, euskal legearen inguruan, baina gero kutxa batean, kajoi batean geratzen da EH Bilduk esan bezala, eta hori ez da positiba. Ez Getxorentzat, ez inorentzat. Datuak, Getxoko udalarenak ditugu, ezta? 2,17 txostena daukagu LKS-ek egindakoa eta bertan esaten da 902 etxe bizitza utz kudea daitezkeela, ez direlako bigarren etxe bizitzak eta ez daudelako salmentan. Beraz, nik esango nuke Getxo bezalako leku batean ikusita zer nolako zailtasunak ditugun etxe bizitzara sarbide izateko, bai utzik dauden 200 etxe bizitza baino gehiago mugiaraztea lehentasuna izan beharko litzateke. Eta izugarrizko eragina izango luke horrek udal merkatuan, udal etxe bizitza merkatuan. Etxe bizitza alokairuzkoa zen pribatuaren kasuan. Eta hain zuzen ere hori arautzera dator etxe bizitzaren euskal legea, azken finean neurri eraginkorrak ezartzen dira, kanona horietako bat da, OHZ-etarako kanona, 10 metro karratu bakoitzeko, baina gero utzik dauden etxe bizitzen indarrezko desjabetzea ere badakar, hori erarautzen da, hori guztia garatu da dekretu batean. Beraz, bidea eginda dago udaletan aplikatzeko. Jakitun gara, momentuz, udal bakar batek ere ez duela aplikatu kanon hau. Baina kontutan izan da, Getxon daukagula etxe bizitza arazorik larriena Euskadi mailan, zentzuzkoa litzateke Euskadiko lehen udala izatea neurri hau aplikatzen. Eraginkorra da bai, izan ere prentzan esan den bezala Bilbon esan zenean neurri hau hartuko zela 200 etxe bizitza huts baino gehiago sartu ziren merkatuan. Beraz, neurria iragartze hutsak eragina izan zuen jada. Horregatik, uste dugu, eztabaidak utzi behar ditugula, bueltak ematari utzik, neurri honen ezarpena eta Euskal Etxebizitza Legearen ezarpena atzeratzari utzi behar digula, eta bi neurri hauetan insistitu behar dugula. Baina ikusi dugu udalaren partetik hartutako neurriek ez dakartela inongo ondoriorik. Beraz, goazen etxe bizitza hutsak zergapetzera, merkaturatzera bultzatzera eta esku hartzera azken aukera modura. Legeak eskumena ematen digulako. Beraz, etxe bizitza arloan aurrera egiteko esku hartu beharra dago. Díaz Andrea, eskerrik asko. Eskerrik asko, alkate Andrea, egunon guztioi, lehenik eta behin. Gure taldetik Stop Desahucios plataformari eskerrak eman nahi dizkiot eta proposatzaileei eskerrak eman nahi dizkiet osoko bilkurara gai hau ekartzeagatik. Etxe bizitza arazoa Euskadin eta Getxon daukagu beti izan da Alderdi Sozialistaren lehentasunetako bat. 2015ko Euskal Lege horretan ezarritakoaz gain guk Eusko Jaurlaritzaren etxe bizitza sailetik 159/2021 dekretua bezalako neurria bultzatu ditugu. Etxe bizitzek funtzio soziala bete dezaten eta orain gutxi 157 dekretua bultzatu dugu etxe bizitzen okupaziorako eskubide subjektiboaren inguruan. Estatu mailan ere lanean ari gara.
legeak garatu nahi ditugu funtsezkoak izan daitezkeenak etxe bizitzareako eskubidea bermatzeko. Eta aste honetan bertan, ministerioaren webgunean tresna berri bat argitaratu da, hau da, alokairukarako prezioen indizea. Alderdi sozialistatik bultzatu izan dugu hori guztia gainerako taldeen babesarekin, baita ere. Aurrerakoiak garenon guztion artean eraman dugu aurrera. Hainbat tresna ditugu lehen ez geneuzkanak, administrazioetatik esku hartu ahal izateko, eta horrela, esan dezakegu ez dela erraza etxe bizitzaren merkatua desinflatzea guztiok etxe bizitza baterako eskubidea izateko. Egia da, ez dela bat ere erraza, egia da, neurri bakarrarekin ez dugula lortuko, eta espekulazioan oinarritutako eredu horri buelta ematea, hainbat urtetan indarrean egon dena ez dela erraza. Baina, herri administrazio guztiek eskura ditugun tresna guztiak erabili behar ditugula, honek eragina duelako hainbat eta hainbat pertsonaren bizitzan. Konpromiso honen baitan, hauteskunde programan jaso dugu APOaren onespena, belaunaldi gaztek etxe bizitza izan dezaten, belaunaldi arteko erreleboa gondadin. Eusko Jaurlaritzarekin batera hitzarmenak sinatu ditugu, getxone eraiki daitezkeen etxebizitzak babes ofizialekoak izateko. Alokairuari ere mesede ginez, etxebizitza hutsak mobilizatuz. Neurri horiek guztiak gobernu taldeak gauzatu ditu, hortxe daude, APOa eta etxebizitza plana honesteko adostasuna lortu nahi dugu legegintzaldi honetan zehar, planean jasota dago, eta gainera guk ekintza garrantzitsuak egingo ditugu. Esate baterako, bultzatuko dugu alokabideren bizigune programa. Etxe bizitza hutzen alokairua sustatzeko gainera, eremu zehatzetan lan egingo dugu. Gazteen alde, ala, suskidura etxe bizitzak bultzatuko ditugu, eta emantzipaziorako neurriak hartu. Baina, gure ustez, eta esan behar dut oso interesgarria dela, EH Bilduren bozeramaileak emandako ikuspuntu hori, kantua da, tresnak izan behar ditugula, kanona erabiltzea, bai, tresna hori oso interesgarria da, baina herri administrazioan partetik tresnak jarri behar ditugu, Eusko Jaurlaritza jada badituen programak udalerri bakoitzaren kasura egokitzeko eta segurtasuna sortu alizateko. Guk segurtasuna nahi dugu, lankidetzan aritu nahi dugu, etxe biziten jabeekin, hori izan behar da lan hildo nagusia. Hori bai. Kanonaren aukera. Esan bezala, eskumen hau oso garrantzitsua da, udalon partetik, osagarria da, beste neurri edo pizgarri batzuen osagarria, lehen esan bezala. Eta, kanon hau aplikatu aurretik, esan bezala epe badago kanon aplikatzeko, kanon aplikatu aurretik, erregistro bat behar dugu. Hutsik dauden etxe bizitzen, erregistro bat, eguneratuta dagoena. Beraz, herritarrekin lankidetzan, salbuespen horiek aztertu beharko dira. Etxe bizitza hutsaren kontzeptu hori zehazte bidean. Ezinbestekoa da lan honi orain ekitea, neurriak orain hartzea, eta zentzu horretan mozioa babestuko dugu. Izan ere, guk uste dugu, Getxon arazo gehigarri badaukagula, arazoa larriagoa dela hemen, estatu mailako batez bestekoarekin alderatuta, eta estatuko etxe bizitzarik garestinak ditugula uste dugu. Eta horrek, oztopo bat suposatzen du gaztentzat eta guztiontzat. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Elorza jauna. Gracias, señor. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, berriro ere etxe bizitzaren kontua dator osoko bilkurara. Momentu honetan horixe da antza denez herritarrak gehien kezkatzen dituen kontua. Lehenik eta behin EH Bilduren ordezkariak esandako esaldi bati helduko diot. Ados nagoelako, horrekin bakarrik. Etxe bizitza hutsak ditugu eta etxe bizitzarik gabeko pertsona. Hori egia da. Baina baldintzetan ez nago ados. Zer gehiago? Eztabaida zaharkituak aipatu dira legezkotasunaren ingurukoa direnak. Bueno, egia da,
azken etxebizitza legea, onetxi berri dena, hori ere errekurrituko dela, beraz, oraindi lege aldetik, alderdia beraiek ere ez dira ados jartzen, konponbide bat emateko, eta duela, hilabete batzuk, mozio batzuk landu genituen, eremu tentzionatuak izendatzeko gure udalerrian, eta alokairuaren prezioak topatzeko. Gonzalo Zorrillak esan bezala, beste leku batzuk adibide jartzea ondo dago, baina, bueno, guk esate baterako, Gonzalo Zorrillak Parisekin alderatu genuen kontua, Berlinen euneko 25% portzentaiak ditugu errenta igoerak, Katalunian euneko 36 igo ziren alokairuak. Los famosos pisos de renta antigua, de 51% de pisos en alquiler. Alokairuan dauden pisuen euneko 51tik euneko 25 pasa zen, neurri horiekin. Eta zer gehiago? Euskadira etorrita. Bizkaian gaur egun, alokairuan dauden pisu kopura murriztu da, euneko 28 murriztu da, etxe bizitza legeen ondorioz. Zuek mozioan diozue, zergabilketa areagotzen ari dela eta ez dela mugiarazten etxe bizitza utzik, eta kanonak balioko lukela dirua biltzeko, baina udal lurzoruaren mesedetan. Kanon handia izan beharko da. Kategori bateko ondare bihurtzeko. Zer gehiago? Se supone, no sabemos bien si son 900 o cuántos son. Ez dakigu 900 diren edo zer, baina zergaitik erabaki dute 900 jabek getxon beraien etxe bizitza alokairuan eskartzea. Zergaitik dute nahiago gastuak ordaindu da bertan ez bizitzea. Eta ezin gaituzue salatu neurri populistak hartzagatik. Eta esan, jabeek ez dutela alokairuan jartzen etxe bizitza bat ez dutelako nahi, ez, izango dute beren arrazoiren bat, beren iritzia. Zer gehiago? Kasu gehienetan pertsona fizikoak dira eta ez juridikoak. Etxe bizitza utzen jabeekin bildu eta mobilizatu behar ditugu, baina hoiek gastuak ordaindu behar dituzte, komunitatearenak, mantenuarenak eta bar. Eta erabakitzen dute alokairuan ez jartzea. Errenta bat jasotzeari usten diote, irabazteari usten diote. Eta ez diote ezaia importa gastuak ordaintzea. Ez dute dirurik aterako eta gainera gastuak ordaindu. Zergatik gertatuko da hori. Premisa horretatik abiatuz, OHZ igotzea edo kanon bat ezartzea, ez da lagungarria izango. Onartuko dute gastu handiagoa izango dutela, eta listo. Fede honez alokairuan jartzen duen, jabe hori ez dago babestuta. Inork ez diola bermatzen, gero bere jabetza bueltan izango duenik. Errenta guztiak kobratuko dituenik. Eta buklean zar daiteke. Inkilin hori zaurgarritasun egoeran deklaratzen bada. Beraz, okupa bat izango du pisuan, ordaintzen ez dion. Okupa bat eta gainera legeak babestua bertan bizitzen jarraitu dezake pertsona horrek errentarik ordaindu gabe eta gainera hornidura jabeak ordaindu beharko du. Eta norbait jabeak etxe bizitza berreskuratzen badu, jaso gabeko errentak ez ditu berreskuratuko. Eta ziurren etxe bizitza ez da jatorrizko egoeran egongo. Eta ez da nahi ez dutelako. Beraz, hor arrisku bat dago, etxe jabe batentzat bere etxe hori alokairuan jartzea argi geratu da, ez da? Baina, ez zaidazuek gaizki ulertu. Ez, zaurgarria diren horiek babestu behar dira eta botere publikoetatik beharrezko neurriak hartu behar dira etxe bizitzaren arazori erantzuteko. Hasteko zaurgarri horien erantzunez da gero beste guztiei ere bai. Edozein kasutan, ezin dugu etxe jabe bat zigortu, bere alokairuan daukan horren egoeragatik. Alokairuko pisu gehiago beharko dira? Vale, eskerrik asko. González jauna, zeure txanda. Bai, egunon. Bueno, hace ya apenas 2 meses hablamos duela 2 hilabete horrelako antzeko mozio bat aipatu genuen. Ni gaur kontan zentratuko naiz. Eta aurkeztu duzuen hori erantzungo dizuegu.
Auzitegi konstituzionalaren erantzun bat edo ebazpen bat egon zan, duela hilabete batzuk, eta bertan esaten da ibia eta kanona elkarren osagarri izan daitezkela. Baina argi daukagu bi karga, bi zama kontzeptu beragatik ezin ditugula aplikatu. Naiz eta bat zer garlokoa den eta besteak kanpokoa. Ze eremua berbera da, aplikazio eremua berbera da. Eta nik esango nuke gainera ilegala dela. Mozioan esaten diren gauza batzuekin bat egiten du zerga bilketari dagokionez, edo ibiaren errekargoi dagokienez. Lehen aipatu genuen nola 288 euro ingurukoa dela ibi hori, eta beraz, inor ez da mobilizatuko hori erdira jaisteagatik, ez? Utzi dauden etxe bizitzei dagokienez, goazen kanon aplikatzeko muturrera ere, nola iristen garen horra ulertzeko. Dekreto resulta hartu complicado. Dekretua eskuan hartuta nahiko zaila da, ze bermatzailea da, eta ala behar du izan, mozioa dio bezala. Baina tokiko erakundeak behartu egiten gaitu tresnak ez ditugun zerbait egiteko. Eta uste dut abenduan esan nuela, zein da tresna hori? Datuen babesa horri nola horre egin, ez da? Ziurtatzeko etxe bizitza bat utxik dagoela, ez da nahikoa da hori. Alegia, norbait erroldatuta ez egotea da garrantzitsua kasu horretan. Etxe bizitzaren kasuan, JPNV ez du isuna besterik bilatzen, bestelako neurri batzuk ere Europan aplikatu direnak. Eusko Jaurlaritzarekin, Bizesarekin, ekintza publikoko programekin, horiekin guztiekin bat egin nahi dugu. Edozein direla eskaerak horiei erantzun ahal izateko, behar gehien dituzten horien alde egin nahi dugu, horregatik da plana, gure plana. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Larrako Etxe Andrea, berriro bigarren buelta 3 minutu. Bai, erantzutearren apurtxu bat hemen botatako kontu batzuei. Zergatik ez diren jartzen alokagai etxe bizitzak. Bakoitzak bere arrazoiak ditu, baina izan daiteke ere jabe batzuek ez dutelako behar. Besterik ez. Orduan, etxe bizitza bat daukate jabetzan, eta ez daukate inolako arazorik hor mantentzeko inolako ekarpen sozialik egin gabe, besterik gabe. Esan dugun bezala gure ustez etxe bizitzek funtzio sozial bat bete behar dute. Ezin ditugu etxe bizitzak eraiki edo etxe bizitzak mantendu, utzik inolako ekarpen sozialik egin gabe. Esan dugunean, badagoela jende asko, ez daukana etxe bizitzarik. Ez daukana etxe bizitzarik edo herritik alde egin behar duena etxe bizitza bat ordaindu ahal izateko. Eta gero komentatu da ere inkilinoekiko dagoen segurtasun eza edo kontu hori. Badaude moduak eta moduak etxe bizitzak alokairuan jartzeko. Alokabidek programa bat dauka martxan eta horren bitartez jartzekotan etxe bizitza alokairuan, berme batzuk eskaintzen dira, eta hor ez litzateke egon beharko inolako arazo ez da segurtasun faltarik inkilino problematiko horiekiko. Bestalde batetik, kanona ibia biak aldi berean jartzearena, ez da bat ere aplikatzen, ez da biak aldi berean aplikatzeko arazoak edo egon daitezkela. Guazen saiatzera, ez dira biak aldi berean aplikatzen, ez da bat ere aplikatzen. Eta esatea, jabeak ez liratekeela animatuko
etxe bizitza alokairuan jartzera kanona ezartzeagatik, zure suposizioak izango dira, ez daukagu frogarik jakiteko, ia egia den, edo ez den, zuk esaten duzun bezala. Datuen babesaren kontuarekin, uste dut ez dela beharrezkoa ere jakitea datu zehatzik, baizik eta jarraipen bat egin ahal izatea, utzik izendatzen diren etxe bizitza horietan denboran zehar zenolako hornidura erabiltzen den edo ez. Eta, azkenik beti erabiltzen duzuen argudio bat APOa eta etxe bizitza planarena, auskalo noiz onartuko den hori, auskalo noiz emango diren lizentziak etxe bizitza sozial horiek eraikitzeko. Zerrakotxea denbora agortu zazu. Orduan, esperoan problematika hemen dago eta orain hartu behar dira konponbideak eta neurriak. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Benito jauna. Sí, bien. En primer lugar, el concejal de vivienda... Lehenik etxe bizitza zinegotziak aipatu du. Hor zailtasun tekniko bat dagoela kanona aplikatzeko, ez? Etxe bizitza, utzik dauden etxe bizitza horien kasuan. Horri helduz, uste dute hori bera esan zenuela irailean edo abenduan edo behar badabietan. Guk bi emendakin aurkeztu genituen aurrekontuetan bat kanpo aholkularitza eskatzea euskal etxe bizitzaren neurriak nola aplikatu jakiteko, eta bigarrena baita ere getxon bertan aholku bat jasotzeko. Bi neurri horiek atzera bota ziren. Talde tekniko bat sortzea zen bigarren proposamen hori, eta ez da nirea. LKS-ek berak ere gomendatzen zuen, prestatu zuen txostenean, getxora begira. Beraz, ez dut esango zailtasun teknikorik ez daudenik, baina argi dago baita ere daudela proposamenak zailtasun horiei aurre egiteko, horiek gainditzeko. Alderdi Popularrak bere parte hartzean arreta eman dit etxe jabeen kezkak aipatu dituela, ez horretan jarri duela azpimarra. Nik ez dakit zergatik jendea prest dauen etxe bizitza utzik eukitzeko. Nik ez dakit, ni askoz gehiago kezkatzen nau ekarpen sozialik ez egitea etxe bizitza hoien jabeek, eta uste dut hor dagoela lehentasuna. Eta hirugarrenik, Ibiaren errekargu hori €150 dira, horrek ez du eraginik izan. Tira, horregatik aplikatu beharko litzateke kanona. €10 izango litzateke metro kuadroko, hori handitzen joango litzateke, eta horrek beste neurri batzuk ekarriko lituzke baita ere. Merkatura ateratzera behartzea edo intervenitzea, esku hartzea azken batean. Beraz, ibik ez badu funtzionatzen, guazen beste neurri batzuetara, ez? Ze azken batean, kanonak ez du balio behar zergak biltzeko, ez? Utsi dagoen etxe bizitza hori mobilizatzea da helburua. Eta hor zailtasun tekniko badago? Ados, baina badu helburu bat. Alegia, utsi dagoen etxe bizitza hori mugitzea eta behar duenari eskaintzea. Díaz Andrea. Eskerrik asko. Bueno, yo creo que es importante poner encima de la mesa que... Nik uste dut garrantzitsua dela esatea, hemen egi ez diren gauzatzuk esan direla. Kontzeptua nahastu egiten dira. Estatuko legea errekurrita dago, baina ez da egia marko argi bat ez dagoela lanerako. Euskal legean jasotzen zerbaiti buruz ari gara, araudia prest dago eta euskal gehiengo batek alde egin du. Artikuluak argi daude, legeak dio 2 urtetan arrolatu gabeko
norbait baldin badago etxe horretan aurkeztu egin beharko zaiola etxe jabe hori horrek zer ekarri dezaken, ezta? Ze zerrendan tan sartu daitekeen, eta bar. Ibiaren errekarguari dagokionez, hori beste zerbait da. De la aplicación del canon. Baina ez gara horretaz ari, kanonari buruz ari gara. Metro kuadroko 100, beraz 100 metrorako izango litzateke batez besteko, 1.000 euro urtean kostako litzaieke. Behar bada, Ibiaren errekargu horrek ez du jendea mugituko alokairura eramatera, baina 1.000 euro bai bada kopuru, handi xamar bat, ezta? Lege hori ezarrita dago, onartua dago, onetsia dago, eta garrantzitsua da, abian jartzea, aplikatzea. Garrantzitsua da baita ere, herritarrei erantzunak ematea, zentzu horretan. Uste dugu, Eusko Jaurlaritza garatzen duen sistema bat badagoela, alokairu programa, bizigune, eta programa hori zaila da aplikatzen. Getxon, 95 etxe bizitza besterik ez daude programa horretan. Behar da, hori landu beharko genuke elkarlan horretan neurriak eskaina izateko. Dena ez da din izan soilik kanon aplikatzea. Beraz, pizgarriak garrantzitsua dira eta ziurtasuna sortzera garrantzitsua da. Eta hori, egia da, gure etxe jabe gehienak ez direla, etxe asko dituztenak eta bar, eta egia da baita ere, inkilinoak ere ez direla, bertan bizi direlak, gehienak ez direla problematikoak, ez dituztera zailtasunak edo arriskua sortzen. Beraz, daukagun hori erabili dezagun eta aplikatu dezagun. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Erorza jauna. Bueno, primero de todo, ya al hilo de lo que acaba de decir la representante del Partido Azteko, evidentemente la mayoría de la gente paga las rentas, pero jende gehiena errenta pagatzen du, baina zuri ogitzen baldin bazizu ordaintzen ez duena, arazo bada. Alokabide, Getxoko jende guztia ezin dago sartu. Hirugarrenik, Benito jauna, nik esan nahi nizuna, edo azaldu nahi zuena da, zergatik jendeak ez duten alokairuan jartzen etxea, ezta? Lehen ez dut beste zerbait aipatu. Alegia arlo publiko eta pribatutik alokairurako etxe bizitza gehiago sortzea. Ze egin du gobernu taldeak horri buruz alokairu sozialari dagokionez? Zenbat sustapen daude etxe bizitza sozialen arloan aurreratutako edo agindutakoak baina askoz gutxiago egiten dira. Etxe bizitza librea sustatzen da eta hor ez ditute adibide zehatza jarriko. PGUa 20 urte baino gehiagoan egin dugu aurrekoa bete gabe. Eta ondorioz geldiri dago hirigintzaren aldetik ez dago baimenik, lizentziarik eta ez dago albisterik. Beraz, kontuzi behar dugu erantzunekin, edo irtenbidekin, ez kanonekin, ez gune tensionatuekin, ez hortik ez datorriko irtenbidea. PGUan zerbait egin behar da, hor bai, arlo publikotik eta pribatutik eraikitzeko bidea jarri beharko dira. Gure inguren adibideak ikusi beharko ditugu. Jabetzan, alokairuan, alokairu sozialean eta librean. Horri esker, bai, salneurriak etxea daitezke eta irisgarritasuna handiagoa izango litzateke etxe bizitzei dagokienez. Beraz, eskatu diezaiogun gure gobernuari, egin behar duen lana egin dezan, eta tiritak alde batetzera utzi. González jauna. Bai. Bueno, en EJ somos conscientes del problema. El PNV somos conscientes del problema
badakigu ze arazo dagoen, hemen bezala inguruan ere, eta badakigu erantzuna ez dela legea eta marketina, eta alokairuaren, merkatuaren izoztea. Dauzkagun legeak ez dira eraginkorrak izan utzi dauden etxe bizitza horiek mugitzerakoan. Eta, ikusi beharko da zenbat udalek jarri dituzten abian lege horietako neurriak. Geuk ere arazoak ikusi ditugu, adibidez datuen babesaren inguruan. Estatuko legea ere ez da eraginkorra, eta hori ere ez zuen jota bestu, guztiontzako kafekikara bera ematearen hildotik dijoa. Eta gainera, eskumenak inbaditzen ditu, eta errekurtso gehien jaso dituenak ungituna izan da, guztira 6 RC-k, besteak beste, eta generalitatetik egin zuen hori. Beraz, legeriari dagokionez eta etxe bizitzaren bueltan, egoera oso tristea da eta oso propagandari emana, eta aldaketa beharko ditu eraginkor izango baita eta sinesgarri izango bada. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta EH Bildu. Kontrakoak, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste, 28. puntura pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udal taldearen mozioa getxo guztartu zerbitzua, kultura eta kilorekintzari lotutako kontziliazio zerbitzuak abian jartzeari buruzkoa. Benito jauna. Sí, procedo a leer la moción en primer lugar. Lehenik irakurri egingo dut mozioa. Familientzat, komunitatearentzat, enpresentzat eta politika publikoentzat izugarrizko erronka da oraindik familia, lana eta bizitza pertsonala bateragarri egitea. Hala ere, gogoan izan behar dugu mugimendu feministari zor diogula kontu hori eta zaintzen aurrar eztabaida publikoaren erdigunean egotea. Familia, lana eta bizitza pertsonala bateragarri egitea familia guztion ohiko kezka da. Hala baina, desberdintasun nabariak daude alor horretan. Baliabide ekonomiko nahiko dituzten familiek zaintzen merkatura jo dezakete eta zerbitzu profesionala kontratatu horien kostua beren gain hartuta. Aitzitik, ulerterraza da familia renta txikiagoa den heinean geroz eta aukera gutxiago daudela hori egiteko. Hala, klase kontua bihurtzen dira kontziliazioa eta parte hartze soziala. Kontziliazioa ordaindu dezakenak baditu, ezin duenak ostera ez. Horrez gain, zalantzarik gabe, egoera okerragoan daude guraso bakarreko familiak, familia sarerik gabeko familiak eta genero indarkeriaren biktima diren emakumeak. Bestalde, aintzat hartuta nagusik emakumeak arduratzen direla adingabeak zaintzeko erantzukizunaz, arrazoizkoak eta fidagarriak diren zaintzak ezin eskuratzea genero desberdintasunaren faktore garrantzitsua izan daiteke gizarte naiz kultura bizitzan parte hartzeko ahalmena murrizten baitzaie. Elkarrekin Podemoseko kideok uste dugu aukera bideragarria eta egingarria dela haurtzaindegi eta ludotekako zerbitzua eskaintzea kultura edo kirol eskaintza gauzatuko den eraikienean bertan. Horrela, behar dutenek ondoko gela batean utzi ahalko dituzte seme-alabak, profesional baten kargura ekitaldia gozatu bitartean zaindu ditzan. Horrela eginez gero, familiei lagunduko zaie eta kontziliazioa ahalbidetuko du. Aipatuko zerbitzua ez da guztiz berria eta oraingo udal kudeaketaz kanpokoa. Getxon esaterako Mujeres con Voz elkarteak zerbitzu hori eskaintzen du elkarteak antolatzen dituen jardueretarako. Eta udalak berak eskaintzen du alduntze eskolan. Hortaz, eredu gisa erabil daitezken aurretiko esperientziak badaude. Hori guztia dela eta honako erabaki proposamen hau helarazi nahi diogu Getxoko udalaren osoko bilkurari. Getxoko udalak haurtzaindegi ludotekako zerbitzuak eskainiko ditu gutxienez eta hasierako proposamen gisa jarraian adierazitako ekitaldietan Getxoko familien kontziliazioa bultzatze aldera. Muxuke Barrin hilean eskainitako antzeslanetako batean, aretoaren ondoko espazioan, zein xede horretarako gaituta egongo baita. Antzeslanek irauten duen bitartean eskainiko da zerbitzua.
Bigarrenik, asteko egun batean, Getxo Kirolakeko kiroldegi batean. Kasu honetan, orduetardiko 2 txanda eskainiko dira, helduentzako ikastaroen ordutegi lotuta. Izpide dugun zerbitzua 3 eta 11 urteko seme-alabei eskainiko zaie, beti ere baldin eta aurretik helbide elektronikoz aurkezten bada eskaera, bertaratzen dira adingabei egokitutako zerbitzu antolatzeko aurrerapen nahikoarekin. Eta bigarren puntua izan litzateke, Getxoko udalak udalun bezainen zerbitzua ezartzea aztertuko du, familien kontziliazioa sustatze aldera, eta lehentasunez honako hauei eskainiko zaie. Diru sarrera txikia dituzten familiei, guraso bakarreko familiei, genero indarkeriaren biktima direnei, eta familia sarerik gabekoei. Bien, paso a defender la moción. Orain defendatu egingo dute mozio hori. Hau, bueno, proposamen zehatz bat da, aurreko legegintzalditik ona defendatu duguna, eta emendakinen zerrendan aurkeztu genuena, aurrekontuei begira, 2 kasuetan atzera bota zen. Zer da proposamena? Aurrentzako gune ludikoak eskaintzea. Denboran eta espazioan, kultur eskaintzarekin bat egingo dutenak. Eta helburua da, kontziliazioa sustatzea, familiak gai izan daitezen kulturekitaldi horietara joateko, eta baita kirol gunetara ere. Gai garrantzitsua da. Eta ezin dugu alde batera utzi. Ze giza eskubideen 27. artikuluan esaten da kultur bizitzan parte hartzeko eskubidea sustatu behar dela, gauza bera kiroleri dagokionez. Prebentzio jarduera den aldetik osasunari begira. Helburuaren proposamena da, bestalde, kontziliazioa aisialdira eramatea. Ze ondo dago kontziliazioa sustatzea, lan egiteko edo formakuntza lanetarako, baina bidea erdigunean jartzez diardugunean, gozatzea ere ari gara, atseden hartzea, zoie guztiak eskubideak dira, eta baita bizitza publikoan parte hartzea ere. Eta hori garrantzitsua da, ze aisialdia eskubide bat da, konkistatu beharreko eremu bat, eta berdintasun politiketatik aldarrikatu beharrekoa. Mozioan, aipatu duen bezala, lan hori garrantzitsua da, bereziki emakumeentzat, haiek hartzen baitute denbora gehien aisialdi garaian zaintzarako. Historikoki haien ardura izan da zaintza, eta ondorioz bizitza publikotik kanpo geratu dira. Mozio dioen bezala, zerbitzu hau ez da udalez kanpokoa, ez da berria, zenbait elkartek eskaintzen dute, eta alduntze eskolan ere bai, eta baditugu ereduak, baditugu adibideak. Ikusteko baita ere, zenbateraino diren eraginkorrak, neurri horiek. Bartzelonako kasua daukagu, baina gertuagokoak ere bai. Urdulizeko udalarena. Duela gutxi, zinema saio batzuk eskaintzen hasi da, eta hilero gertatzen dira, eta ludoteka zerbitzu bat eskaintzen da, kultura ekipamenduaren baitan. Beraz, jarduera edo ekimen honen kudeaketa ez da berria, erraza da. Zerbitzua behar duten familiek, jakinarazi egin dute, emailez edo, eta ikusita ze eskari maila dagoen, udalak ludoketa zerbitzua kontratuko du, jakinda zenbat aur bertaratuko diren, eta ze adin duten, egokitzeko baita ere emango zaien zerbitzu hori, ez da aurrak eukitzeko leku bat, baizik eta aisialdi eskaintzeko zerbitzu bat. Gure kalkuluen arabera, eta urdulezeko eskarmentutik abiatuta, zerbitzuaren kostu ez da hartua, 1.000 euro inguru aurkeztu dugun proposamenerako,
Eta hori da, Contra el año es lo que anualmente gastamos urtean zehar gastatzen duguna, adibidez, Getxo Berriren maketazioan, edota Aste Berdea antolatzeko. Ez nik uste dute, hori jasangarria dela gure udalarentzat. Hau, hasierako proposamen bat da, eta hori ekarri du gure taldeak, baina jakina, irikita gaude beste dozein proposamenetara. Baina nik uste dute, garaia heldu dela konpromisozko hitzetatik beste zerbaitera pasatzeko, ez kontziliazio zerbitzuak eskaintzera getxoztarrentzat. Unea iritsi da baitere bizitza eta aisialdea erdigunean jartzeko, baina ez eslogan gisa, baizik eta politika publikoetara eraman da. Díaz Andrea. Llevamos mucho tiempo implementando, no es que sea... Bai, denbora asko daramagu honetan lanean. Y tenemos que seguir, Eta hortik jarraitu behar dugu, ze ez daukagu osoko erantzunik. Kontziliazioa erronka bada, zalantzari gabe, horri aurri egin behar diogu. Familiok, ez soilik lanerako, baita asteburuetan ere aisialde garaian ados gaude horrekin. Uka ezina da, hor badago arrakala bat, gutxien daukatenek ezin dituzte zaintza zerbitzu horiek jaso, ezta? Batzuk ezin dute planteatu ere egin, eta gero badaude kolektibo konkretu batzuk, guraso bakarreko familiak, indarkeria matxista nozitzen duten emakumeek, familia sarik ez dutenak, beraz, bai, horrelako neurriak ezarri behar dira, bai hori ez da gauza berria, denbora asko daramagu hori egiten. Ados gaude diagnosi horretan, ezberdintasun diagnostiko horretan, eta zer egin daukan horrek familiengan, batipate errenta baxuenekotan, bai, baina ze proposatu daiteke. Eta hor ez gaude ados, ikuspegi ezberdina dauzkagu, erantzunak ematari dagokionez. Elkarrekin Podemosen proposamenak edo orain getxotik ematen direnak, ez dira erantzun integralak osokoak. Ez gara lortzen ari erantzun bat ematea hildo guztietatik. Ez pixkanaka eman beharko da erantzun hori. Baina antzeslan batean geratzea, bai, egia da, asteko aipatzen duzuela hori, ez, ezakit, astean behin gitxo kirolaken, edo hilean behin, antzeslanetan, bueno, uste dugu hori ez dela ikuspegi egokia. Bartzelonako udala aipatzen da, eta behin baino gehiagotan egin da hori, bai, erreferente bada, eta zer dauka? Ludoteka bat, Getxon daukaguna bezalakoa, jakina asko betu dezakegu ordutegi dagokienez, plaza kopuruari dagokionez, edo profesional kopuruari dagokionez. Baina egia da, baita ere, gobernu talde honek konpromiso bat daukala, lanean jarraitzeko, legegintzaldian zehar, ludoteka berri bat sortzeko algortan. Hori da bidea. Legea oso argia da, araudia oso argia da. Monitore bat, hezitzaile bat behar dugu, 10 gazteko bat, eta adintarteak ere antolatu behar dira, eta hor zailtasun tekniko batzuk daude, ezta? Antzeslan bat dago, eta ondoko gela irekiko dut, familioien seme-alaba jasotzeko, besterik gabe ezin da hori egin. La idea, nosotros tenemos otro enfoque de Ideia zein da, bueno, guk zentzu honetan eskuar dezakegu baina nola ludotekak areagotu, sareetan daukagu bat, ondo funtzionatzen du, ratioak errespetatzen ditu, proiektu hori kontsolidatua dago, euskararen erabilera sustatzen du, euskara erabiltzen die haur batzuek ez dutelako etxean hitz egiteko errastasunik, eta, algortan ere martxan jarriko dugu, ondo dimentsionatuta dago, espazio horrek araudia betetzen du, eta zentzu horretan esku hartu beharra dago. Beraz, diagnostikoa partekatzen dugu bai, baina askotan esan izan dugu hau bezalako neurriak ez ditugula bultzatuko ez direlako berez bidea. Eskerrik asko.
Bai, Bildosola jauna. Bueno, guk egia esan begi honez ikusten dugu ekarritako proposamena, uste dugu horrelakoak egin behar direla, hasteko puntu bat dela, baina benetan uste dugu zaintzaileen zerbitzu hau zaintza sistema integral baten barruan kokatu beharko litzatekeela. Uste dugu hori garatzea gako izango dela identifikatzeko zaintzak zer nolako behar dituen, eta instituzioetatik zer nolako sistema sortu beharko litzatekeen behar horiei aurre egiteko edo heltzeko. Beti esaten diguti gobernutik eta beti entzuten dugu arloa lanean dagoela, arloa badaukala lanketa eginda eta arazoari heldu behar diogula. Baina hori horrela gertatzen da, baina esan gabe ere, eta proposatu guai, benetan zer nolako bekuntzak egingo dituzten zaintza benetako erdigunean jartzeko eta instituzioetatik merezi duen balio soziala emateko edota balio ekonomikoa emateko. Horren arira, gure alderdiak uste du hemen horrelako debatean egon beharrean debatea izan beharko litzatekeela Euskal zaintza sistema publikoaren inguruan edo hori nola hobetzeko inguruan izan beharko litzatekeela debatea eta ez gertatzen zaiguna daukagun egoera edo sistema kartera horri zaharkitu horren inguruan eztabaidatzen egotea eta horri aurre egiteko partxe berriak eskatzen egon behar izatea. Beraz, uste dugu mozioak ideia ona ekartzen duela, proposamen ona ekartzen duela, bide emanez zaintza sistema arazo larri horri aurre egiteko. Eskerrik asko. Arandui Andrea. Gracias, señora alcaldesa. En el Partido Popular hemos visto... Alderdi Popularretik ikusi dugu mozio honetan planteatzen dena, ñabardura batziekin 2021ko azaroan eskatu zela, Elkarrekin Podemosek eskatuta. Gizarte zerbitzuetatik hau jada egiten ari gara eta gizarte larrialdetarako laguntzak eta horiek guztiak ere hobe daitezke nola ez. Familia zaurgarrienek erabaki dezakete nola erabili diru laguntza horiek eta erabilerarik onena eman. Ganera badaude jada alkarte batzu gure udalerrian, udalak diruz laguntzen dituenak eta horiek ere egiteko bat dute zerbitzu hauetan. Gastu garrantzitsua litzateke eta gainera poco efectivo. Ez litzateke eraginkorra, udalarentzat horregaitik ezezko bozka emango diogu. Eskerrik asko. González jauna. Egunon berriro. Bueno, EAJ-tik bat gatoz egindako hausnarketekin. Uste baitugu bizitza pertsonala eta lana uztartzeko neurri oro ongietorria dela. Eta zentzu horretan lan egin beharra dago. Hala egiten, ari gara aspalditik. Zuzendaritza honetatik eta oro arlo desberdinetatik lan hori egiten dugu da. Gure politiken muine da. Behar bada, mozioan esan bezala, bi motatako neurriak egon daitezke, behin-behinekoak direnak, foroak eta horrelako prestakuntza saioak, eta horiek azken finean denboran zehar egutegi batekin funtzionatzen dute. Horietarako arloek adingabeentzako arreta zerbitzu bat izaten dute, eta pretentziosa iruditzen zait haurtzaindegiaren kontu hori. Ikusiko dugu jada baditugun zerbitzuak indartu behar ditugun, eta bigarren neurriari dagokionez, udaletik eta erakunde autonomoetatik emandako zerbitzua arrakastatsua izan da. Getxo kirolak esate baterako. Ordukako zerbitzua eskaintzen zen aurrak zaintzeko eta horrela gurasoek kalitatezko denbora librea zeukaten. Zaintza zerbitzu hori orduka eskaini zen eta espazio batzuk gehitu ziren horretarako.
que ofrecía además de los servicios citados. Eta aipatutako zerbitzuez gain, tailer tematikoak eta bestelakoak eskaintzen ziren. Hasiera batean eskaera txikia izan zen. 3 pertsonak baino ez zuten eskatzen goiz eta arratsalde eskainitako zerbitzu hau. Eta urte batzu pasa ziren, 3 urte pasa ziren zehazki, eskaerak ez zuen gora egin. Eta beraz, zer esan dezakegu? Kirol jarduera, kultur jarduerak eta erabateko jarduerak eskaintzen ditugunean, eta adingabeak zaintzeko behar izana dagoenean, adinez nagusiak joan alizateko gure jardueretara, behar izanei erantzuten zaie? Guk 3 urtez mantendu genuen aurrak zaintzeko zerbitzua. Eta hala eta guztiz ere, etzen erabilgarria izan, beraz, ezezko boto emango diogu honi. Beste norbaitek? Benito jauna. Sí, bueno, en primer lugar... Bueno, lehenik eta behin esan behar dizuet aukera hau galduko dugula, aukera galtza iruditzen zait. Concretando el consenso que tenemos en la necesidad de avanzar en políticas de... Gu ados geunden kontziliazio politiketan aurrera jarraitzeko. Eta berdintasun planean islatzekotan ginen hainbat neurri hemen eskatzen dena tartean, baina atzerapenarekin goaz. Se debería empezar a concretar esto con medidas... Zehazten hasi beharko ginateke lan hau neurriekin. Por eso es cierto que esta moción la presentamos en la legislatura pasada. Mozioa aurreko legegintzaldian aurkeztu genuen. Más aterrizada. Baina proposamen zehatzekin. No voy a poner... Esta propuesta no es una enmienda. Proposamen hau ez da emendakin bat, jada eskaintzen den horretarako emendakin bat, ez zerbitzu bat gehitzea sari gara, beraz, orain arte eskainitakoa ondo deritzogu. Baina esate baterako, ludoteka zerbitzuan gaur egun ez da gauza bera eskaintzen. Orain ordutegi finkoarekin funtzionatzen du, matrikulatu behar da urte hasieran, hau da, ez du unean uneko zerbitzua eskaintzen, ez da zerbitzu malgua, ez da gu proposatzen dugun malgutasunarekin diharduen zerbitzua. Eta horretaz gain, ez dago kirol eta kultur jarduerei lotuta, eta hasieran esan bezala, hau oso garrantzitsua iruditzen zait, izan ere, aiziarako eskubide aldarrikatzen dugu mozioan, bizitza publikoaz gozatu alizateko eskubidea. Zailtasun teknikoak, bueno, egia esan, ni ez nago ados, zuek aurkitu duzuen oztopoarekin, ratioen kontu hori, konponduta dago, antzeko esperientziak egon izan dira, bullyingaren kasurako eta horrelakoetarako programekin esate baterako, eta kontua da, aldez aurretik jakin behar bada, nolako talde izango dugun, zerbitzua plangintza egin dezake. Eta espazio ekipatu bat egotea edo ez egotea, hori ezin da oztopo bat izan, logikoa den bezala, gaitu bar dugu bai, espazio bat horretarako erabiltzeko, musike barrin edo kirol zentroetan, baina, bueno, izteko eta hausnarketa modura argi utzi nahi dut, esate baterako musike barriren diseinuan hasieratik proposatu izen dela barra bat egitea kokteletarako eta horrekotarako, eta ez da zalantzan jarri horren beharrezkotasuna, baina ekipamendu publiko hori diseinatu zenean, inori ez zitzaion okurritu aurrentzako espazio bat jartzea, kontziliaziorako hain zuzen ere. En este sentido en el que presentamos la propuesta. Por lo tanto, guk proposamen esaten dugun bezala ze. Horregatik diot, aukera galduko dugula eta hausnarketa egiten jarraitu behar dugula. Sakon gainera. Díaz Andrea. Bueno, nik uste dut Alderdi Popularra ez dagoela kezkatuta kontonen inguruan, ez daukalako informaziorik eta goera ez dutelako ikusten. Zorroko dekretuaren baitan ez dago inongo zerbitzurik barne hartzen duenik lan arlo hau. Ez da existitzen. Zorroan ez dago. Eta ez da arazo bat bere horretan, errenta basuko familientzat.
Kontziliazioa familia guztien arazoa da. Pertsona nagusiak ere zaintzen dituzte pertsona batzuek, ez gara aurrez bakarrik ari, kasu honetan bai, baina getxoko pertsona asko, hain zuzen ere, adineko pertsonak zaindu behar dituzte, eta hori ere landu beharra dago. Beraz, kontziliazioa eta horretarako beharrak guztion kontua dira. Familia guztiotan suerta daitekelako norbait zaindu behar izatea. Da guri ere iritsiko zaigu momentua. Kontua da, badaudela familia batzuk errenta ekonomiko altua dituztena eta merkatura jotzen dutenak arazo hau konpontzeko. Eta gero badaude beste hainbat eta hainbat zailtasunak dituztenak kontziliazio arloan. Eta ez dago laguntza espezifikorik ez da haurrak zaintzeko eskola esparrutik kanpo, eta, haurtzaindegitik kanpo. Ia da haurtzaindegi gastuetarako diru laguntza daudela, baina ez dagoela bestelako diru laguntza sozialik kontziliaziorako. Beraz, gu planteatzen ari gara beste irizpide bat, Elkarrekin Podemosek egindako diagnostikoarekin bat gatoz, baina guk usten dugu hau bezalako ekintza garatzeko espazio egokia ludotekak direla. Egia da momentu honetan eskaintzen dena ez dela guk nahi duguna zerbitzu integral bat izateko, kontziliazio arloa lantzeko, baina egia da, erantzun bat eskaintzen duela. Elkarrekin Podemosek ere ez du eskaintza integral bat, eskaintzen esate baterako, edo antzerki bat sartzea hilabetean, hilan behin, edo kirol jarduera bat ez dakizen batean, baina horrek ez du erantzun integral bat ematen gure behar izanetarako. Ikusi dugu espazio zehatz bat behar dugula. Jada bat ditugunak hobetu, gainera talde sozioedukatiboek landu dituzte, ez gara ari kontziliazioaz bakarrik, aurren eskubidez ari gara. Eta hau azkenean hezkuntza ez formala da. Eta kontuan dizibili behar gara, eta zein da zerbitzu hau emateko moduriko ludotekak. Eta behin eta berriz aipatu esate baterako Bartzelona, beste hiri batzuk, baina ezin gara hoiei begira egon, kasu batzuetan, alduntze eskolan esate baterako, zaurgarritasun motak indarkeria eta bestelakoak izaten ditugu izpide, eta zerbitzu fleksibleagorik ez badago, ezingo dugu neurri zehatzik hartu. Baina guk uste dugu ezin dela zerbitzu individualizaturik sortu. Beraz, dinamika berean gaude. Baina uste dugu helburua da progresiboki hobetzen joatea. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez, beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste 29. moziora pasatuko gara. 29. puntura, Elkarrekin Podemos udal taldearen mozioa, etorkizuneko komun publikoetan aldagailu inklusiboak jartzeari buruzkoa. Sí, gracias. Paso a leer la moción. Mozioa irakurriko dut. Higiene pertsonalari dagokionez laguntza behar izan handia dituzten pertsona ugarik gaur egun ez dutaien behar izan pertsonaletara egokitutako aldagelarik. Izan ere, komun irisgarri estandarrek edo desgaitasuna duten pertsonentzako komunek ez dituzte eskaintzen pertsona horiek komun bat era autonomoan, errazean eta duinan erabiltzeko beharrezkoa diren oinarrizko tresnak. Zehazki, honako hauek ditugu izpide, adineko pertsonak, muskulu distrofia dituztenak, afekzio neuromuskularra dituztenak, garuneko paralizia dutenak, esklerosia niskoitza dutenak, arantza bifidokoak eta gaixotasun arraroak dituztenak besteak beste. Aldagela horiek jartzea lagungarria izango da komunera joateko oinarrizko eskubide albidetzeko eta horrez gain bermatuko du pertsona guztiek udalerriko bizitzan parte hartzen dutela, haien mugikortasun maila edozein izanik ere. Izan ere, honako hauek hartzen ditu barne. Altuera erregulagarria duen helduentzako ohatila, altxatzeko gailua edo garabi mugikorra, alagorik ezin daitekenean egin, pribatutasuna gordetzeko errezel edo bionboa, ohatila estaltzeko ebak eta zabaleko paper bobina, pisoialetarako eta gainerako hondakinetarako saborontzi sanitarioa, zoru, irristagaitza eta irizpidea kontrolatzea. Getxoko udalaren 2021ko ekainaren 16ko osoko bilkuraren erabakiaren bidez, konpromiso hartu zen gutxienez hiru aldagela inklusibo jartzeko pertsona ugari pilatu diren ondartza eta ekitaldietan erabil daitezen. Bai eta aldagela inklusiboaren kontzeptua bidezko udal planetan pizkanaka gehitzeko ere.
Halaber, 2022ko maiatzaren 24ko lurralde batzordean erabaki horren betetze mailari buruz galdetu zitzaion udal gobernuari. Eta zera esan zuten. Basake plaza birmoldatzeko momentuan komun publikoa jarriko zirenez, aprobetsatuko zela aldagela inklusiboa jartzeko. Aldagela inklusiboen elkartearekin, naiz FEKOorekin lankidetzan. Alabaina, berritutako plazan jarritako komunek ez dute adierazitako ekipamendurik. Aintzat hartuta ekitaldi honetan gutxienez 2 komun publiko jarriko direla, bat Algortako geltoki plazan eta bestea Portusarrean, uste dugu egokia dela emandako hitza betetzeko, eta horrez gain, lanean jarraitzeko aldagela mugikorren gaineko erabakia bete dadin. Hori guztia dela eta, honako erabaki proposamen hau helarazten diogu Getxoko osoko bilkurari. Bat, Getxoko udalak aldagela inklusiboa jarriko ditu Algortako geltoki plazako eta Portusarreko komunetan. Eta bi, Getxoko udalak lanean jarraituko du gutxienez aldagela inklusibo bat izateko 2024ko hondartza denboraldian, auzoetako jaietan eta Getxo folk naiz Getxo jazz ekitaldietan. Esan bezala, berriro ere, dakargu aurreko legegintzaldian landutako kontu bat, 2021ko ekainean hain zuzen ere, zorionez adostasun handia lortu genuen, aho batez onetzi zen proposamena, emendakina tartean, eta horrela ikusi genuen, hitza beteko zela, eta aztertuko zela behar izan hau. Eta zergatik aurkezten dugu mozio hau berriro ere? Ez dugulako ikusi inongo aurrera pausorik eman denik. 2022ko maiatzeko lurralde batzordetik ez dugu ikusi aurrera egin denik, eta horregatik egin dugu proposamen hau, konpromiso materializatzeko. Konpromisoa bere garaian orain dakarguna baino zabalagoa zen, 3 aldagela eskaitzen genituelako, eta orain mozio hau errazago betetzeko bira jaitsi dugu. Momentuz behintzat. Aurten izan dezagun. Bestalde aldagailu finkoak nahi ditugu, etorkizunean izango ditugun komun publikoetan. Mozioan etzelako agertzen baina, oroar, batzordean bai esan zelako ajedrez plazarako egingo zela, eta azkenean ez denez egin, ez dakigu zergatik, hori orain ez dut baloratuko horrelako ezer, baina iruditu zaigu egokia dela momentu honetan eskatzea leku horretarako. Aurten instalatuko direnetarako eta horrela aukera ez galtzea. Nik uste dut garrantzitsua dela, aintzat izatea, garrantzitsua dela eskatzen dugun hau, izan ere duela 2 urte osoko bilkuran oso positibotzat hartu genuen proposamen hau, ez gaitasun maila handia duten pertsonentzako oso ondo dator, eta hain zuzen ere, estimatu da, Euskaditik 200 pertsonatik batek hau bezalako instalazioak behar dituela. Komun egokituetan ere, ez dago aldagailu nahikorik. Eta arropa aldatu behar dutenean, edo komuna erabili behar dutenean, higiene baldintza honetan egin dezatela. Ez egotea lurrean arropak aldatzen edo aulkiak batzen. Ez, elkartetik bertatik eskatu digute hau. Eta gainera Metro Bilbaoen erakusketa bat egin zuten, oso interesgarri izan zena, eta bertan jada eskatu zen. Horregatik hain zuzen ere, kontutan hartu behar dugu badaudela pertsona asko, ez gaitasun maila handia dutenak, eta azkenean erabakitzen dutenak, olekoltan kontu kulturaletan ez parte hartzea, errestasunik ez dutelako horrektak hartzan ondorioekin, azken finean. Inguruan baditugu esperientzia batzuk, esan bezala. 2022ko azaroan Barakaldoko udalak instalazio fijo bat egin zuen La Cesarreko polikiroldegietan, Etxebarrin. Behin-behineko bat 2021 jarri zen.
Eta Bartzelonako udala ere, adibide gisa har dezakegu. Eta nazioartean zer daukagu? Badaude herrialde batzuk aurreratuta doazenak. Herbereak tartean. Alemania, 125. Alemania, 125. Cuentan con los dedos de la Aldagailu dituzte. Pero bueno, por todo Eta ello, horregatik guztiagatik oroa uste dugu hasieran esan bezala garrantzitsua dela, konpromiso hau hartzea, duela 2 urteko erabaki hori benetan betetzea, eta horrela eredugarri izatea. Espainiako estatuan, eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Díaz Anderea. Eskerrik asko, alcalde Anderea. Bueno, ya lo hemos dicho en otras ocasiones. Beste batzuetan ere esan izan dugu, ez da kontu honet inguruan aritzeko aukera izan dugunean, alderdi sozialistatik badakigu bai, ezinbestekoa dela hau, azken finean badirelako mendekotasuna duten pertsonak, eta oro har gainera, erabaki honetan baldintzatzen dugu jendeak aukerak izatea. Egia da, azken urteotan, udal gobernu taldearen partetik, aldagailu gehiago jarri direla, eta komun publiko gehiago jarri direla, hori oso garrantzitsua da, hori esan beharra dago, herritarren autua edo behar izan erantzun delako, baina badaude pertsona batzuk, ezgaitasun konkretu batzuk dituztenak, eta laguntza handiagoa behar dutenak. Egia da baita, tresna hau berria dela. Esan bezala tresna hau berria da. Eta Bizkaia mailan oso udalerri gutxitan jarri da martxan, Etxebarrin edo Barakaldon esate baterako. Eta ezinbestekoa da aurrera pausoak ematen joatea zentzu horretan, hau bezalako aldagailuak jartzen, daudelako askotariko zailtasunak dituzten pertsonak. Hala, instalazio adaptatuak izateak, hobeto erantzuten lagunduko diu behar izanei, legegintzaldiko planaren baitan duela gutxi, inklusioaren inguruko erronken baitan jaso dugu, aniztasun funtzionala duen pertsona kopurua identifikatzea, benetako inklusioa lortzeko programa eta zerbitzuen bitartez. Horregatik, erabat bat gatoz, Elkarrekin Podemosek egindako proposamenarekin, eta hain zuzen ere konpromiso batera iritsitakoak ginen, eta gustatuko litzaiguke interbentzio komunitarioaren arloan, hau bezalako ekintzak osatzea ezgaitasuna duten pertsonekin lan egiten duten, kolektiboekin lankarlanean aritzea, eta hori guztia erakundekin elkarlanean. Behar izan zehatzak aztertzeko, eta aldagailu inklusiboen kontu hau ere, nola ez landu behar da, hainbat arinen horiek izateko. Beraz, mozioaren alde bozkatuko dugu, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai. Hitzartu bai. Eskerrik asko, egunon guztioi. Higienean laguntza handia behar duten pertsona askok ez dute behar pertsonalerako egokitutako aldagelarik espada kiroldiga batean, eta seguntaz kiroldegietan ere ez, egia ezan da, gehienetan ez. Ondorioz, egunerokotasunean, €1 aurreko planifikazioa egin behar dute, eta egoera hori bizitza baldintzatzen diete. Gaur egun, komun irisgarri estandarrek ez dituzte eskaintzen aniztasun funtzionala duten pertsonek, edo adineko pertsonek behar dituzten oinarrizko tresnak, arropa edo bainugela erraz, autonomo eta duina erabiltzeko. Agerian gelditzen da, komunak modu erraz, autonomo eta duinean erabili ahal izateko instalazioak izan behar dituztela. Funtsezkoa baita, higienerako oinarrizko eskubidea aitortzea eta pertsona guztiek udalerriko bizitzan erabateko parte hartzea bermatzea, mugikortasun maila edozein dela ere. Aldagailu inklusiboa bainuontzi aldagailu modelo bat da, diseinu unibertsaletik diseinatua. Ekipamendu egokiak ditu eta nahikoa lekua du. Aldagailu inklusiboekin, adibidez, aniztasun funtzionala dutenek mobilizazio batean erortzeko daukaten beldur hori saihestuko litzateke.
eta bere intimitatea gordeko litzateke ere. Beraz, horrelako ekipamenduak gure herrian izateak irisgarritasunaren aldeko pausu handia eta beharrezkoa litzateke. Bartzelonako hondartza batean jada realitatea da eta Lasizarreko kiroldegian ere. Ea egunen baten hori ere hemen betetzen den. Eskerrik asko. Bai, parkatu egiluz, Andrea. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea, eta egunon guztioi momentu honetan, Euskadin 12.000 pertsonatik gora daude laguntza behar dutenak higienerako eta ez daukate aldagailu irisgarririk. Mozioan adierazi den bezalaxe, gaur egungo komunetan ez dira kontutan hartzen benetako beharrizanak, limitazio fisikoa duten pertsonentzat. Osasun zerbitzu batez ari gara pertsonen aniztasuna errespetatuko duena eta giro seguru eta garbia eskainiko diena, espazio eta ekipamendu nahikoarekin, pertsona bat bertan aldatu ahal izateko 2 pertsona laguntzen izan da ere. Esan bezala, bizilagun guztien irisgarritasun baldintzak hobetzea da helburua eta asko dugu egiteko zentzu horretan. Mozioan esan bezala, badago osoko bilkuraren akordio bat, eta bertan, esan zen, ekitaldi handietan eta hondartzetan aldagai inklusiboa jarriko zirela, eta horregaitik alderdi popularratik erabat ados gaude proposamena martxan jartzarekin. Eta horrela behar izan hoia dituzten bizilagun guztiek askatasuna eta autonomia irabaziko dute. Horregatik guztiagatik aldeko boto emango diogu proposamenari. Eskerrik asko. Ocio Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, es evidente la implicación de argi dago, Getxok beharrezko guztia egingo duela hiri inklusiboa egiteko. Eta proposatu den bide hau beharrezkoa da baita ere, eta guk konpromiso hartu genuen bide hau lantzeko. Urtetan zehar, Bilboko udalak planteatu izan du hiri eredu berri bat. Aniztasun funtzionala duten pertsonak toki guztietara iritsi ahal izateko gure udalerri baitan. Baina oraindik ere muga batzuk gainditu behar dira. Aizia ezinbestekoa da gure bizitzetan. Eta aiziaz gozatzeko eskubidea eta behar izana dugu guztiok. Hala jasota dago hainbat azterlanetan. Además de los beneficios físicos y psicológicos que puede conllevar la práctica de una actividad deportiva o cultural, kirola edo kulturaz gozatzeak onurak dakartza, eta aiziaz berosotasunean gozatzeak ere inklusioa dakar eta ikusgarritasun ematen zaie pertsonei komunitate baten baitan. Eta hobetzeko asko dagoen arren, zera esan nahi dut, kontrakoa entzun dudala, uste dudalako. Hondartzen kasuan, Foru Aldundiak 2016an Hondartza Denontza programa martxan jarri zuenetik gu proiektuaren parte gara. Eta horren bidez, laguntza zerbitzu bat eskaintzen da hondartzak ere guztiontzako aisialdi eremu izateko. Mugikortasun arazoa dituzten pertsonentzat, barne. Zerbitzuan laguntza teknikorako kuadro oso bat daukagu jasota, tartean komun egokituak eta aldagela egokituak. Eta kirolarloan, kirol instalazioetan, faduran zein gobelan, aldagela egokituak ditugu. Guztira 8, 4 kirol instalazio bakoitzean. Hala, bertan beharrezko elementu guztiak daude. Irisgarritasunez erabiltzeko, aniztasun funtzionala duten pertsonentzat ere. Eta aisialdia guztion eskura jartzeko helburua lortzeko xedez, harremanetan jarri gara elkarte batekin, eta laneko bilera bat egingo dugu haiekin, merkatuko elementu ez hitz egiteko gutxi dira, Hau gauza berria da. Eta horrela, beraiekin hitz egingo dugu, zer nolako modulo inklusibo bat jar dezakegun proiektu piloto modura. Eta gu egia da bat gatozela zuen proposamenaren helburuarekin, argi eta garbi. Baina hala ere oraindik
ez dugu erabaki zein modalitatetan jarriko dugun instalazio hori eta non. Eta beraz, ezin dugu babestu zuen mozioaren lehenengo puntua. Eta beraz, abstenitu egingo gara, eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, bigarren buelta, 3 minutu, Benito jauna. Sí, sobre la... Bueno, en primer lugar, agradecer a los Hasteko. que van a... Eskerrak bat egingo duzuen taldeoi, mozioa aurrera atera dadin. Lehen puntuari dagokionez, konpromiso baten ondorio da, 2021 bateko mozio hartatik kanpo zegoena, baina gobernuak aipatu zuena, eta beraz, esku hartze hauek egingo direnez, guk leku horiek proposatu ditugu, baina azterlan bat egin ondoren, bestelako kokapen hobeak aurkitzen baldin badira, gu irekita egongo gara aukera horiei. Hala ere, onartu behar da, hemen meritua ez dela inorena, ez gurea ere, baizik eta egunero errealitate honen berri ematen duen taldeena. Gaiak agenda politikora ekar daitezen eta eztabaidetara, bai udalbatzetan edota erakundetako ganberetara. Beraz, eskertu nahi dut gai honi buruzko adostasuna. Mozioa aurrera ateratzea ona dela uste dut, getxorako, baina batez ere kolektiboarentzat, behar horiek dituen kolektiboentzat eta ekipamendu horiek behar dituzten pertsonentzat egunero. Eskerrik asko beraz. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez? Beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak. Parkatu. Partido Popularra, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta PSE Euskadiko Ezkerra. Kontrakoak, ez daude, abstentzioak, Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honekin mozioen atala amaitzen dugu. Eta galde eskaeren atalera pasatzen gara, ez dakite galde eskaerarik badagoen. Ez? Beraz, Otsaileko udalbatzarrari amaiera ematen diogu. Eskerrik asko guztioi. Eta gaur arratsaldean disfrutatu. Gauean, aupa atletik.